Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, ohartzerako iritsi da ostirala. Gainera, uda beteko giroa daukagu. Lanbro eta lainoarekin hasi dugu eguna, gero giro eguzkitsua gailenduko denarren. Ez hartu jakarik. Temperaturak 30 gradutatik gora, ibiliko baitira barnealdeko leku askotan eta kostaldean balioak 27, 28 gradu ingurukoak izango dira. Hori gaur, baina ez dugu aldaketa nabarmenik izango asteburuan, beraz gu poz-pozi gaude. Deskantsatzeko aukera izango dugu. Hondartzara joango gara, arropa guzkitan eskegiko dugu lehortzeko, hau poza. Ba hori, irrifartxu gaudela. Gaur, urriaren 6, Irribarrearen mundu eguna delako. Zuretzat? Baino, hau da... Guretzat, irrifarrean. Hau da guretzat. Irrien laguna garako Aur gazeta eldo Mundu berri bat helburu Euskaraz bizi nahi Ta euskaraz kantatu nahi dugu Irria egin dezagun Etor zaitez gurekin Bildu gure festara 1989an Harvey Balek, Smiley Face ikur ikonografikoaren sortzaileak, urriko lehen ostiralerako Irribarrearen munduko egun aldarrikatzea erabaki zuen. Egun batez bada ere, bestei poza helarazteko pentsatutako data. Harvey 2001an hil zen, baina arrezkero Harvey Ball World Smile Foundation sortu zuen haren omenez. Erakunde horrek urtero egiten ditu jarduerak eta dirua biltzen du munduan zehar pertsona guztiak poztuko dituzten ongintzako lanetarako. Izan ere, irribarre bakar batek onura asko dakartza. Irribarre egitean, gure gorputzak endorfinak eta serotoninak askatzen ditu. Zoriontsuagoak izaten eta estres maila jaisten laguntzen diguten bi hormona. Just sat by myself all day Now I was so lost back then But with a little help from my friends I found a light in the tunnel at the end And now you're calling me up on the phone So you can have a little wine and a moan It's only because you're feeling alive Ba, irrifarrez bete dezagun eguna. Zerk egiten zaituzte zoriontsu? Badakizue, ni dantzak. Bada, gaurko egunez hiltzen Otilia Larrañaga Villarreal, oiana. 80 urterekin Mexikoko dantzaria eta aktore izan zen. Zu bezala, eta Mexikoko zinemaren urrezko garaiko filmetan parte hartu zuen. Zu bezala ez, ze askoz gazteagoa zara, noski. Baina, zu bezala, baitan zerkian eta telebistan ibilitako da. Begira. Aizue, zinema ipatu duzu ez da, nahi horrexek egiten hau zoriontsu. Cine son. Al fin llegó el día tan temido más allá del mar, previsto por los grises de Henri Descartes. Cuánta razón tuvo el censor. Antoine Duanel murió en su domicilio con... Gaurko egunez, 1889an, Thomas Edison asmatzaile estatubatuarrak zineko lehen proiektoretzat jotzen den kinetoskopioa aurkeztu zuen. Non, ikusle bakar batek goza zezaken esperientziaz. Inauterietako eta antzeko festetako protagonista izan oizen kinetoskopioa. Amaigabeko irudi bandak banaka ikusteko tresna zen, naiz eta pantaila batean proiektatzeko aukerarik ematen ez zuen. Zurezko kaxa vertikal bat zen, bobina sail bat zuena eta 14 metroko luzera zuten begizta jarraitu batean. Ba begira ze kasualitatea, gaurko egunez, baina pixka bat beranduxeago, 1927an, historiako lehen film soinuduna estrenatu zen New Yorken, Jazz abeslaria deiturikoa. But it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I'd love to go on fishing in a river or a creek, but I don't enjoy... Une horretatik aurrera, zinema era bat aldatu zen. Naiz eta zuzendari batzuk film isilak egiten jarraitu zuten, zinema mutua bere baitan nahikoa zela uste baitzuten. Hala ere, arrezkero, komedia musikalak ugaritu egin ziren.
Ba, ez zuen jasa abesten, baina gaurko egunez zendu zen Amalia Rodríguez, Raina do Fado izenez ezagunagoa. Portugaldar abeslaria fadista klasiko ezagunenetarikoa. Ba, Portugalera bideiatuta, gaurko egunez zendu zen Antonia Puig, Portugaldar poeta, antzerkigile, kazetari, piano jotzai eta musikagilea. Pão e vinho sobre a mesa e se a porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem que o povo nunca desmente. A alegria da pobreza está nesta grande riqueza. Bagu joango gara musikarekin Portugalera bai, baina realtzale asko joan gabe geratuko dira. Atzo egin zuten zozketa Real Sociedad eta Benficaren arteko partidaren sarrerak banatzeko. Eta 2288 realtzale sarrerarik gabe geratu dira. Sarrerak agortzaz asko daki gure hurrengo protagonistak. Gaurko egunez jaio baitzen Fito Cabrales, rock abeslari eta gitarra jole bizkaitarra. Platero ditu, Fito Fitipaldiz, arrakasta handia lortu du bere ibilbide musikalean. Martxoan Gasteizko antzoki nagusian eskaini zuen kontzerturako sarrerak 29 minututan agortu ziren. Burgosko Forum Evolution aretoko kontzertukoak 15 minututan. Bere azkeneko birako data guztietan sold out kartela jarri behar izan zuten. Arrapasak? Ba, Fito aitzakietzat hartuta, historiako bira ospetsuenen edo berezienen zerrenda osatu dizuegu. Izan ere, aste hontan bertan marka berri bat hautsi du Beyoncé abeslariak, bere Renaissance bira, historian diru gehien bildu duen emakume baten bira izan baita. Aipatuko ditugu Fito, Beyoncé, Elton John, U2, Coldplay, Zetak, beraz adi entzun eta gozatu musikarekin, eta gurekin noski. Itzematen dizuet ez diedala ordaindu Beyoncéri promozioa egiteagatik. Baina gauza serioagoak ere landuko ditugu. Gaurkoan kafe hutsa hartzera Inigo Azpitarte etorriko da, musikari eta aktorea. Eta serioa da, oso serioa, oraindik askoren kezka den adimen artifizial generatiboa. Guretzat hitz potoloak dira bai egia, baina aspaldiko partez, Unai Elordi Hidalgo dator gaiaren inguruan gurean aritzera. Eta denboraldiarekin ere bidaiatzen hasteko garaia iritsi zaigu. Josu Iztu eta asko izango da gurean, baina ez dugu kontatu noragoa zen. Bueno, Iztu eta ez da galduko, Eta haren arrastuan, ez dago ere. Orduan nik esango nuke hasteko moduan garela. Ba, urriak 6 ditu gaur eta ostirala da, badoa beste aste bat. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Oiana Maritorenak enbe, egunon? Egunon. Espero zen un beste zerbait esatea? Bai. Zuekin jaun Andreok Mexikonez, baina Euskal Herriko txoko guztietan aktore, bai. Antzesle, telebista, zineman, gure izarra, Oiana Maritorenak enbe, egunon? Egunon. Mexikon dantzatu duzu inoiz? Enaiz Mexikon izan. Baduzu zerbait egiteko, Mexikora joan eta antxe, Mexiko iriko plazan. Plaza batean dantzak. Nola Mexiko iriko plaza? Ai ama, Zokalo katedralaren plazan, antxe dantzan jartzea. Ba, begira, ideia bat eman diazu. Zuekin ikusle eta entzule zareten oiek Goiuri ez eiz Arandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 300 eta 39 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, urriak 6, gu 3, Laister lau izateko aspirazioarekin, eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko gogoz. Ongietorri, naiz irratira, bigarren kafean zarete.
Hementxari gara, Iko Kuiaguaren No Volver azken lana entzuten, hain zuzen ere zozketa bat dugulako zuentzat. Datorren urriaren 12an izango dira Tolosan eta 13an Donostian. Lehenengoz Euskal Herrian talde italiar, venezolar, espainiarra Madrid datoz, eta guk bi zozketa bikoitz dauzkagu zuentzat. Bi sarrera bikoitz. Zesan dut? Bi zozketa bikoitz. Bi zozketa ere badauzkagu, baina ez dira bikoitzak, ez? Bi zozketa dauzkagu normal. Zozketa bat eta bat. Bana. Baina sarrera bina dauzkagu hori da. Dabadaban, urrengo urriaren 13an izango den kontzertu hortarako, bi sarrera bikoitz dauzkagu eta erresa da, sarrerak idaztearekin guk zozketan sartuko zaituztegu. Urriaren 8an. Amairuan, hemen da gaizki jakazu jarrita zerbait. Ez beste zozketa bat hori. Zozketa bana daukagu eta. Bai. Iko Kuiagua urriaren 8an ostirala dela? Ez, Iko Kuiagua urriaren 13an. Amairuan ostirala dela? Que lío, Mariloli! Oiana, liatu inauzu. Barkatu. Reset. Iko Kuiagua entzuten ari zarete. Talde italo-venezolar espainiarra urriaren 13an izango da Dabadaban, eta guk sarrera bikoitz bi dauzkagu zuentzat abolioia. Lau sarrera, bita bi. Eta, bueno, idatzi gure sare sozialetako zeldatxoan sarrerak, gure txatean bestela sarrerak, edota WhatsAppez, edota Telegramez, 688-722-444 telefonoan. Oiana, zuri honek dantzan jarriko zintuzke? Jakina. Pensé que el tiempo y el salario es otra forma. Esan dakoa, hortxe daukezu aukera, gurekin urrengo gunetan ere gogoraraziko dizuegu, eta gero, lasai, beste zozketa bat ere badugu, eta berandutxoago ere aipatuko dizuegu. Baina, hasi zaizkigu, dagoeneko hemen txatean, egunon gaztiak, indio ker bat. Lehengoan asmatu genuen izena. Ez zetzan bera. Reki Saben izena asmatu genuen. Reki zan Iker. Eta Indioker izango da Iker baita ere? Bai, ez, hortik nastu naiz ni. Egunon, Indioker. Maite duten tarteari heldu behar diogu. Eta nik maite dut ez sorta bat dakart. Basizu. Bat botako dut, maite dut, egunero mendik pasatzen da gizon bat, ni umetatik ezagutzen nauena, ustet kirolaren girotik eta futbolaren girotik eta baino nik 11 urterekin ja futbola utzi nuen ziklismoan hasteko, beraz, pentsa orduztik, baina beti agurtu gara eta ezagutzen dut, beste lagun batzuk futbolan aritu direlako eta bar, eta hauzke urtetxo batzuk, baino, egunero, igarotzen da hemendik, 8:30 9:00 buelta horretan, eta ni kontzentrota balimanago, hor geldik egoten da, horrelakoren batean, ezkerretara begiratu, eta ni agurtzeko, eta orduan jarraitzen du. Eta oso goza politia iruditzen zait, da eguneko, eguneroko dinamika horiek, politia egiten zaidan, eta hori maite dut. Gero maite dut ezak botako izkizuet. Zein da zure maite dut, hauian, Bagia esan, pentsatu gabe etorri naiz berriz ere, eta sarreran aipatu dugu irrien lagunak, eta ni irrien lagunakeko parte izan nintzen, Ane Pirata eta Mari Kalambre izan nintzen urte pare batez edo, eta gogoratzen dut oso esperientzia politia izan zala, baina hori ere bukatu intzala. Eta ate hori itxi zen bezala, bere ala irikitzi zitzaidan Tomasen Abenturaken musi izateko, atea edo, eta orduan maite ditut, holako aukerak, segia da irrien laguna bukatu zenen, ez, pentsatu nuela, antzerkia, eta zekizer, baina gero Tomasen Abenturak etorri zen, Josierra Fatxadorekin, eta horrek urtetan eman dit aukera, umeentzat antzerkia egiteko, horrek ere amaiera bat izango du, ez dago oso urruti gainera, jubilazioa tarteko dagoelako, baina tira, disfrutatuko dugu ordura arte, eta muixi izaten jarraituko dugu Tomasen aldamenian. Hementxe Gorkak esan digu egunon, mayores. Ize martxa, Gorka. Nire maite dut da, asteburu datorrela, ze plan? Ze plan, hori guk adina jakitea litzateke, Gorka. Aipatu dizugu, gor Fito Cabralesen urteak direla, gutxitan jartzen dugu Fitoren musika bigarren kafean. Bai, egia da. Nik uste dut, egon zela momentu bat, hainbeste saturatu gintuela bere musikak, arnaz pixkat behar genuela, baina hemendik, nire aitortza behintzat, Euskal Herriko musikari
onenetako bati eta ikaragarrizko lanak egin dituen tipo bati. Eta hemen, pixkat nostalgiko eta zera, gorkak esan duen bezala, xamar jarriko naiz, baina nik oso faltan botatzen ditut, hori, Fitoren iragan horiek, ez, Platero iturekin, gure kuadriako banda sonoretako bat izan zen Platero itu, eta, bueno, gaur gainera Unai Elordi gurean daukagula, eta ez dugu ja entzuleari askotan kontatugu gure kuadriakoa dela, nire kuadriakoa dela, kuadria berekoa gera laipatuta, kontatuko dut, oker espali manaiz behin abestionen bersio bat egiten saiatu ginela gure astapen musikal haietan, edo Platero ituren baten bat bintzen. Bai, izan tras la barra del bar. Antxibili ginen Platero ituren roka egin nahi bai. Derrama todos mis secretos. Zorionak Fito Cabrales jaunari eta tira, gozatu bere iraganura Platero oitu, edo bere oraina Fito y los Fitipaldis. Ze batetik bestera gauza batzuk mantendu dira. Bere hautsa, eta entzuten duzuen saxo hau, Alzola jaunaren saxoa, da Platerotik Fitora eta Fitoko lehenengo taldetik gaur egungo taldera, mantendu den gauza bakarra. Eta Fito ere bai. Hori da, Fitoren hautsa, Fito bera eta Alzolaren saxoa. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Begira, atzo joan nintzen herriko sushi taberna batera, taberna bakarrera, sushi taberna bakarrera, lagun batekin, afaltzera. 5 ordu iraun zituen bilera baten ondoren. Bilera oso intentxo baten ondoren, asko eztabaidatu beharreko bilera baten ondoren. Beraz, neuronak urtutan euskan. Eta nire laguna zetorren kirol entrenamentu batetik eta nekatuta zegoen. Horren, eseri ginen, karta eman ziguten eta esan genuen, eske ezin dugu aukeratu. Bera lerrinda zegoen fizikoki eta ni lerrinda mentalki. Tardan esan genuen. Eta esaten badigu jabeari, atera dezala nahi duena. Edo zer gauza. Tardan esan genuen, Kristinari. Kristina, nahi dezuna. Bai, nola nahi detena? Nahi dezuna. Eta orduan, ez zuen galdetu, zer nahiago duzu, ez, zuzenean beak platerak atera zizkigun, ez genekin zenbat plater izango ziren, zerbitzeria atortzen zen, platerak jartzera maira, eta guk ez genekin zein izango zen azkena, eta, hoi bai maite dut da, erabaki bat hartu beharrez izana, zuzenean beste norbaitek zuregatik erabakitza, eta gainera oso ondo erabakita, jatetxeko jabea sukaldaria delako, eta asko dakielako, bere osagai eta kutixietaz. Nire maite dut afariarekin ere lotuta dago, ez pentsa, baina maite dut ez da. Ez dut ikasten, eta ziurrenik ez dut ikasiko, batzutan eztabaida batzuk ez eukitzen, igarotzen uzten, urre marian joan daitezela. Eta sartzen naiz zepor batean, bat bezala, konversazio guztitan batean. Fumba. Eta atzo, 3 lagunekin nintzen afaltzen, tartean 2 gizon eta neska bat zeuden, eta momentu batean konturatu nintzen, konversazioa genero ikuspegiari buruzkoa zela, eta 3 pertsonaiek, bai emakumea eta bai gizonak, nire ustez behintzat, posizio matxista batean zeudela, genero ikuspegiari buruz, eraso matxistei buruz, feminizidioi buruz eta hitz egiterakoan. Eta egia da gaia oraindik mingarriago egiten zaizula eta hor sartzen zarela, ez? Eta batez ere ez dut maite, ez jarrera matxista horiek ikustea, neska batengan, neska gazte batengan, eta jendeak eztabaidatzerakoan datuak asmatu egiten dituenean. Hori da maite ez dudana. Eta horrek aserretu egiten hau, eta egia da batzutan eztabaidaren arrazoiare galdu egiten dudala, esaten, hau ez da hola, hau ez da hola. Eta orduan, atzo gau ez etxera iristerakoan hartu nuen portatila, eta WhatsApp talde bat sortu nuen, eta hasi nintzen bidaltzen datuak. Konversazio hartan, eztabaida hartan, eta parean agertu ziren eztabaida haietan, esan ziren gauza batzuk zuzentzeko. Eta adibidatu jarriko izkizuet. Espainiako berdintasun ministeritzak gastatzen du bera aurrekontuaren 160 publizitatean. Entzen hola, zen, 160 publizitatean ez du gastatuko. Bai. A ber, nahiko mozioten bilatu hori. Hasi zen bilatzen da, hemen jartzen du 148 milioi euro. Zen, ados, sartu nintzen, behiratu nun zintzen aurrekontu osoa, ziren 570. Bueno, horrek 124, ez da izan ematen zuen, eta ez 60. Eta alata guziz ere iruditzen zait, datu hori ez dela egiazkoa. Baina,
pentsa, pasagara, 6 segundutan 160tik 125. Momentu hartan, maian zegoen beste pertsona batek baliatu zuen. Eske 160 horrekin, pentsa, igual harrera etxe bizitzak behar lituzkete emakume, violentatuek edo. Bueno, bai, akaso bai, baina egongo da erabaki horiek hartzen zuk eta nik baino gehiago dakien pertsonaren bat. Bueno, edo ez, ondo dago. Jo datu hori faltsua da, etxera iritsi nintzenean begiratu nuen. 158 milioi euro jodia, 2022ko aurrekontuan Espainiako estatuak publizitate instituzionalean inbertitutako guztiak. Berdintasun sailak 3,5 inbertitu zuen egindako kanpainetan. Eta hemen datuak sesgoa izan dezakete, eta kaso 6 dira, ez dakize partida beste nomaitetik atera da, ez dakit. Baina, 160tik 105 jetxiko gineteke zifrak borobilduta. Baina guztak gehiago esango juri. Eta gehiago gastatu izan balute ere, berdintasun ministeritza baten lana, oinarrizko lana bada kontzientziazioa sortzea, eta kontzientziazioa sortzen duzu publizitatearen bidez, eta egian defentsa ministeritzak ez du publizitatea behar, ez delako sortu behar, ez dakit, aireko armadari buruzko kontzientziazioa, baino berdintasun hau lortzeko bide horretan kontzientziazioa supergarrantzitsua da, eta horretarako publizitatea erabili behar duzu. Erabat ados nago, are gehiago, maian zegoen argudiotako bat zen, legeak etzuela oinarria, arazoaren oinarria konpontzen. Lege? Akabáramos sexu violentziaren legeak. Bueno, barkadia zu, baina legeak ez daude sustraia konpontzeko. Legeak daude, normalean, kultura punitibista batetik, gizarteari arau batzuk ezarrarazteko, ez? Baina noski, hezkuntzak eta bestelako esparru batek behar dute sustraiko arazo hori konpontzeko. Tartean, publizitate instituzional hori, berdintasun sailak ikustarazteko ezetz dela eta besteen bat kontu. Baina gehiago, eske nire lagun batek, jende honek beti dauka lagun bat, nire lagun batek salaketa faltsua jaso zuen. Izangote da gizon lagun hori bankutik dirua kendu diotena eta horregatik Andorran daukana dirua? Nire inguruan ere denok daukaten lagun bat, eske gobernuak bankutik dirua kendu dio eta horregatik Andorrara eraman du. Neska honek kontatzen zidan, bere lagun batek mutilazenak jaso zuela bere bikotekide emakumearen salaketa faltsu bat eta horrek bizitza imposible egin ziola. Nik hori ez dut ukatuko. Baina datuek diote 0,0 bat direla salaketa faltsuak. Azken 2 urtetako datuak hartuta. 2022an Espainiar estatuan 2 salaketa faltsu egon ziren. Suertea daukan eringuruan horrelako jarrera matxistak dituzten jende honek 0,0 bat hori 2 salaketa horiek Espainia guztian beraien laguna direla, beti. Baina, hola gertatu balin bada, hola gertatu da. Eta gero beste gauza bat, eske zu deitzen duzu salatzeko eta diru hori gero, naiz eta salaketa faltsua izan, ez dute itzuli behar, ze diru bat ematen zaio emakumeari, ez dakize, azteko, 2 kasu daude. Suertea badaukazue jakinen diru hori ez dela itzultzen, baina legeak dio, salaketa faltsua penatuta dagoela, zigortuta dagoela. Beraz, eta horrela giro horretan ibili ginen, eta datu gehiago zuen, eta ez, hau da abiedura bezala. Eske radara jartzen dira, baina berez radarak ez paleude, jendea litzateke hilko hainbeste, oso gutxi da eragina. Bueno, Espainian bigarren trafiko istripu eriotz ondo arrazoia abiedura da. 3. alkola, lehenengoa despisteak. Eta hau ere zaldu nien, noski, ezin da legislatu zu ez despistatzeko. Kartel informatiboetan jartzen dute. Arreta mantendu gidatzen, utzi telefono mugikorra, ez aitez nahastu GPS-arekin, eta baina hori ezin da legislatu. Azkarregi ez ibiltzea, edo alkolarekin ez ibiltzea, eta ez dut esan honik radarraetan frenatzen ez dudanik, nahiz hemenari dogma egiten, nik nire lege hausteak ere egiten ditut, baina eske hori oso niminoa da eta denoi salatzen gaituzte abieduragatik. Eta horrelako hainbat eta hainbat datu gertatzen joan ziren, eta ez dut baten maite hori ezin dela eztabaida natural bat izan, jendeak datuak asmatzen balin baditu, baina asmatzen balin baditu horrela gainera. Ze, iritzia da. Zuk iritzi izan dezakezu violentzia legeak gizonezkoak ere txertatu beharko lituzkela. Ados, hemen beste eztabaidatean gaude, ni nago ados, baina esan dut, hori zure iritzi izan daiteke eta iaia errespeta dezaket. Naiz eta ados ez egon eta arrazoi asko ez egon hori horrela ez izateko. Baina zuk esaten balin badiazu, atzo esaten zidaten bezala, eske, klaro, Espainiako gizonezko zenbat suizidatzen dira euren bikotek egiten dieten jazarpen eta salaketa faltsuengatik.
Bueno, hori ere topatu nuen. Espainian, azkeneko 12 urtetan 153 salaketa faltsu egon dira. 12.000 gizon suizidatu dira. Eta ez dakigu, 12.000 gizon horietatik 153 salaketa horiek zenbat suizidio sortu dituzten. Baldin eta baten bat sortu badute. Baina guztiak izan balira ere, 0,1 da. Barkatu, 1 da. Eta zoritxarrez, eta gaia nahiko serioa da horrekin demagogia egiteko, suizidatzen den pertsona baten suizidio arrazoia kasurik gehienetan ezin da jakin. Beraz, mesedez, ez da bai datu, eta ez da bai askea da, baina... Eta gero ez datuak eske, datu hori, baina datu hori ez da egiazkoa. Bueno, ja... INEK edo estadistika institutuak ematen dituen datuak ez badira egiazkoak, kaso ez dira, baina 60% gastatu dutela esatea ere ez, beraz, bueno, bari. Izan zinela, Twitterreko fact-checka, baina bizitza errealean. Bai. Nik bidali zen izkien datu horien nahiko nituzke. Bidalu izkizuet gero, ze hemen dauzkat, bai. Eta gero ja sartzen da, baina eske hori zegun karitan ikusi duzuta. Ministeritzako webunetik ateratako pantailazoak dira eta edabiatek bere webunean jarri dituenak. Ze arazo dago horrekin ere, Beti dago. Beti dago zerbait. Tira, baina horrela egin marko dugu, eta hementxe esan digute, ze plan astebururako, jepa, josepa, nik gaur gorkak dio Ataria irratiko festara. Gorka, ez duzu bat galtzen, Festa guztitan, Baina Atari irratikoa, ez? Ataria edabide osoarena. Ataria edabidearena, bai. Ataria egunkaria, Atari irratia, eta Ataria ekosistema. 10 urte betetzen ditu, aurretik hitza izan zenak, eta gaur tolosan, Gorka ikusiko dugu elkar, ze festa hortaran ere, ni behintzat izango naiz. Are gehiago, hitza izan zen, nire lehenengo edabidea 18 urterekin praktikak egin dituen karrerako lehenengo kurtsotik bigarrenera, geroan lanean eraritu nintzen, eta, bueno, kariño asko diot edabideari, eta harreman asko bertako jendearekin, eta antzi izango naiz. Unai Elordi Hidalgo, zein da zure maite duta? Nire ez da horren komplexua. Bai, nik 20 minutuko maite duta bota dut, barkai azu. Eta gaina beste bat falta dorainik. Bai, baina motxa da. Benetan? Hiru esan dituela? Baina oso motxa izango da. Nire topikazoa da. Umeakin paseatzea goizetan. Maravilla. Bida? Gainera, urria maten ari den egun eguzkitzuko xaubekin, Gero, negua pixkat gora pilatuko zaizu gehiago. Bai, baina aprobetxatzen nahi naiz. Eta pasada bada. Bueno, normalen musika tope ematen dut, baina un behar vigilatzen joten naiz. Osondo, vale. Baina asko motibatzeit. Pollito. Baina oket maite duta eta galdera bat. Nire maite duta da, azkeneko astetan nahiko igatuta, sentitzen naiz, desgastatuta, pixkate... komplikatu egiten ari zaite egunerokoan topatzen ditudan hainbat egoera. Eta maite dut itxasoak hori konpontzeko duen gaitasuna. Eta hortik galdera, Elordi, noiz eramango nauzu surf egitera? Naizunen edo aldetenen. Goizeko 10:26 minutu ditugu, naiz irratian zarete hementxe bigarren kafean eta alucinante kantu honekin, gaur Fito Cabralesen urtebetetzea dela baliatuta Platero itu garaitara joan gara, 2005 urtera pentsa, hasiko dugu gaurko saioa, hementxe, naiz irratian geratu. Por si acaso al despertarme veo que todo ha sido un sueño. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. All the ride's not fair. Don't worry man, you get scared. Whatever happened to your hero, she can be free.
ezkenoen aspaldi pitxi joken No Heroes kantua jartzen, baina No Heroes kantu honek paso ematen dio zuzenean Unai Elordi Hidalgori, gure adimen artifizial adituari, gauza gehiagotan ere aditua bada, eta uste dute Unai Elordi Hidalgo doktore denetik lehenengo bisita dugula bigarren kafera. Bai, barkatu. Bai, lehenengo. Doktore jauna zorionak, A ber, ni berdin sentitzen naiz. Karga bat kendu gainetik, karga haundi bat kendu gainetik, eta denbora hori, doktoretzan inbertitzen una, beste gauza batzutan inbertituko, eta listo. Bide luzea izan da, eta minutu paret hartuko ditu gontaz hitz egiteko, ze bide luzea izan da, lan handia egin duzu, eta lortu duzu azkenean, aizu. Bai, 5 urteko lana da, lanetik kanpo, nire 8 urtetatik kanpo egiten den gauza bat, eta ez da 5 urte egiten dituzu taia bukatu duzu edo karrera amaitu dut, baizik eta kumplitu behar dituzu horrelako rekisito batzuk, ez? Artikulo zientifiko konkretu batzuk lortu behar dituzu, revista konkretu batzutan, reputazioa emango dizutenak. Ze doktorea denak ez du esan nahi doktore guztiak maila berdinean daudenik, baizik eta normalean begiratzen dena da, bai zure tesi doktorala nola izan den, eta gero zure artikulo zientifiko horien reputazioa zenbatekoa dan. Eta, 5 urtetan horrela ibili nintzen, pandemia etorri zen, eta nire alde juntzan kasu horretan, ze aukera aukinun horrelako artikulo zientifiko prestigioso batean publikatzeko, ordu pila sartuta gero, baina nola etxen egon. Eman. Eta hor, ia tesi erdiaren zati bate bukatu nun, da esan, ja erdia indet, ze ondo, eta 2020, Eta, gero jarraitzen dezu, eta batzutan horrelako golpe desberdina dauzkezu, ze normalean zuk horrelako revista batera bidaltzen dezunean, beti eukitzen dituzu zuzenketa oso gogorra. Jendea oso exigentea da, ze azkenean revista horrek bere reputazioa mantendu behar du, eta ezer gauza ezin dezu bidali, ez? Eta normalean artikula hauek izaten dira empirikoa. Horrek esan nahi du, esperimentu batzukin demostratu behar dezula egin dezuna, ezin du teorikoa izan. Eta askotan, exigitzen dizuelo nolabait zuk egin dituzun esperimentu horiek egia izateko erreproduzibilitatea izatea. Hau da, nik kolgatzen detoki batean nire softwarea ez, normalean nire kasuan nola softwarea izaten da, erreixa izaten da erreproduzibilitate hori egitea, baina kriston lan pila dauke. Pentsa, artikuloa publikatzeko urtebete pasa daitekela. Eta urtebete ontzea lanean, eta gero igual ez esaten dizue, eta matizkizu arrazoi batzuk oso personalia, beste batzuk oso ondo etortzen dira, ez, eta frustrazio momentu batzuk gertatzen dira, azkenean pixka zure bidea galtzen duzu, tesi batez, eta egingo dut inteligentzia artifiziala, ez, rama konkretu baten egiten duzu, eta hortik jarritzen duzu bidea, eta azkenen montaña rusa bezala, eta, azkenen kriston suertea, lan pila bat inda gero, lan pila horren uzta, azkeneko tesia presentatu baino 3 aste lehenago iritzitaiten, eta hor eman ziaten bigarren artikulua lehenengo nibelekoa, eta estatu batutako revista baten oso potentea zana, eta hor eman zian kriston subidoia, eta, tesia idazten urte terdi pasanun, dena ingelesez, klaro, eta gero presentazioa, azkenean tribunal badaukezu, tribunal horrek juzgatzen zaitu, eta gero ematizkizu kalifikazio desberdinak, ez? Daukezu suficiente, insuficiente, insuficiente bada, que movidon, notable, eta gero daukezu sobresaliente con opción a cum laude, ez? Eta, nire kasuan, azkeneko artikuloia aterazalako sobresaliente cum laude aterazal. Eta hori esatezu, indeten lan guztionek merezi izan du, berdin sentitzen azkenean beti dauket sentsazio bat gehiago ikasi barretela, eta gehiago ikasi barretela, ze azkenean teknologiak eta horrelako gauzak baite zaitue, beti aurrera pauso bat eman nahi izatea, ez, antsietate puntu bat ere generatzen du, orduan, kasu horretan hau kentzeak, ez, gainetik kentzeak, edo, honek bai nire lanean ere, nik ikartzaile izan nahiet, beste aspirazio batzuk emateko gaitasuna ematen dit, ez, beste postu batzuetara juteko, edo, azkenean, diru gehiago irabazteko. Romantizismoa badu, baina kapitalismoa ere bai, doktore izatea, gaizu. Elordi, enaiz gai izango ondo esateko, zertan zara doktore, zehazki? Bai, hori? Ni berez, nire tesiaren izena da, optimal de... Esan ingelesez, bai, ingelesez, bai, goiurik itzuliko du. Optimizing Deep Neural Network Deployment for Intelligent Security Video Analytics. Hau da, zuek pentsa, askotan... Hau da, hori, oso ondo. Sistema analitikok, ez, bideoanalitika erabiltzen den sistema horietan, ez, aurpegi ezagutza, horrelako gauzetan, zerbitzu pila dotatzen dira. Eta igual, daude pertsonak, ez dakit, estadio batean, ez, 10.000 pertsona sartzen dira, eta denbo guztien registratzen nahi dira, hori dena gestionatu behar, ez, orduan, konputazionalki, horregatik gaitasun konputazionalena, nik optimizatzen ditut, sare neuronal horiek asko joan ahal izateko, gaitasun hori emateko sistema horiei. Orduan hori
izan da azkenean klabe bat inteligentzia artifizial prediktiboa erabiltzeko gero itzingo dela prediktiba eta generatibaren aldean, eta orduan nire tesiaren sistema da, Cloud edo Fog edo Edge arkitektura desberdinetan nola funtzionatzen duen inteligentzia artifizial horrek eta nola gestionatu beharko genuken geroari begira. Ze oraintxe bertan energia pila bat gastatzen egia, eta nire ustez alperrik, eta ez da nahikoa analizatzen. Ikusten dira beste horrelako adar batzuk ateratzen nahi diela, ez esplikabilitatea demostratzen dutenak, eta baina nire kasuan da sare neuronal pila bat, masiboki bota, eta ikusi zein dan bere konportamentua eta nola funtzionatzen da. Eta hola pasa ditut 5 urte. Wow. Neri irutze zai, dana. Eta orain, berorika hitz egin behar diogu? Ez, Mercedes. Bale. Ez, doktorea denez. Uste dut, nik gaitasun antzekoa dudala adimen artifizialari buruz berarekin hitz egiteko, eta berorika hitz egiteko. Alegia, gutxi, oso gutxi. Baina bero kuadrien kuñaua naiz, Hori ona dauka, ez flipatzeko moduko kuadria daukala. Bai, gure kuadriak badu gozatuna da, hankak lurrean mantentzen dizkizula. Hemen inor ez da flipatzen, egiten duzula, eta hori gauza ona da. Nik beste jendea asko miresten dut, gustatzen zait jendea mirestea ondo sentiarazten nau, benik ez dut ikusten nire burua zerbait bereziengo bat bezala. Inbertitu dut denbora bat, gauza bat iten, gustatzen zaitena. Sufritu indete. Baina bai. Osa, nik ikusten dut, gauza batzuk iteko gai naiz, baina horrek ez nau berezi iten. Aizu, aipatu duzu zure esparrua zein den eta esparru horietan murgildu behar dugu gaur ere, askotan ibili gara adimen artifizialaren girotik eta adimen artifizialak adar asko dauzka. Azken asteetan oso presente egonda, eztabaidaren erdigunean dabil oraindik ere, batez ere Almendralejo herrian izandako nerabe batzun gorputz biluzien errekreazio hori dela eta inteligentzia artifizial edo adimen artifizial generatibo deritzon horrek. Eta horre, azaldu behar dugu, lehenengo zertan generatiboa bizen hori, eta pixkat gero baea pasa, ez? Danazaku berean sartzea zaila da, adimen artifizial generatiboa gauza askotarako erabiltzen ari da. Baina egin hori da, ez? Beldur gehien ematen ari dena. Aktoren lana ordezkatuko te duen, ahotsak ordezkatuko dituen, eta horrelako, egoera, esango du, erasoak, ez? Pertsona nerabe baten gorputz biluzia erakustean, naiz eta fake bidez izan, eraso bat da. Eta hori guztia nolabait zako antzekoan dago, eta pixkat banatzen hasi barra daukagu, ez? Bai, azkenean adimen artifizialak edo zeinek zenbakitxoak ateratzen ditu. Kontua da gauza da zein den teknika eta bestea da ze inpaktu dauken gure gizartean teknika horrek, bai. Orain arte behintzat, Europan eta asko legislatudan gauza bat izan da, datuak gestionatzea, bai, datu pertsona gestionatzea, eta beste alde batetik bai, arkitektura horiek nola erabiltzen diren, lizentziak, enpresei aukera ematea, baina ondo gestionatzea, ez? Eta beti ongea prediktibo horren zatian, bai. Esan genezake, prediktibo horrek iten ditula gauzak detektatu. Nik esku bat jarriko banu hemen, izango zen, hemen ezkerrean izango zen sarrera, ez? Eta sare neuronal hori junteta txikitzen patroi oso komplexuak detektatzeko, bai? Kontua da, horrek ateatzen dula ristara numeriko bat estadistikoki definituta dauna, eta horren probabilitateen arabera erabaki batzuk hartzen ditu edo ez. Generatiboan gertatzen dena da, pentsatu esku bat ezkerrean jarri, eta gero eskubiko eskua jarrita, lortzen duena da, patroi komplexuak lortu, eta gero beste irudi bat ateratzea, edo beste, izan daiteke ahots bat, edo beste zer gauza, ez? Horren azkenean, hor ateratzen duena matrize bat, eta matrize bat irudi bihur daiteke. Eta horren ondorioz, azkenean gure begientzako magia izango bazan bezala da. Orduan, nik sistema horri sartze bali medizkiot neskak biluzik irudikatuko dizkit. Nik sartze bali medizkiot ordenagailuak irudikatuko dizkit, ez? Orduan, teknika horrek balio du beste edozein kontenido digital egiteko, baina intentzionalitatea dagoenean min asko egin dezake. Baina da, gizartean euki dezaken eraginagatik. Zer gertatzen oso azkar dijoa, eta Europako legislazioak azkenean oraindik atzean harrapatzen du, ez? Eta orduan hor bago de limbo batean, eta baina, azkenean kasu hori esan zuten nik ez dakite, baina delitu bat zela, ez? Orduan, hori behintzat hortatik behintzat kubrituta daude. Horre, entzurako katzearen, adimen artifizial generatiboak gero eta presenteago dago, adibidez, Photoshop bezalako programetan,
guk geuk hemen gure laborategien ikusentzunezko lanak egiterakoan, batzutan erabili izan dugu azken hilabetetan, irudi bat pixka bat erdigunera eraman nahi duzu eta falta zaizu eskuinaldetik plano osatuko den zerbait. Ezin duzu irudi bat erdira eraman, pertsona bat izketan ari da, entrevista batean, eta erdira eraman nahi baduzu, eskuinaldetik zuloa geratuko zaizu. Bueno, adimen artifizialak hori osatzen dizu, asmatzen du, mendian balima zegoen, osto gehiago jartzen dizkizu, baina osto gehiago jartzen dizkizu, sinesgarritasun osoarekin, ez? Beraz, horrelako erabilera asko gertatzen ari dira, oso gauza txikietan ere, ez dakit, gaur egun aplikazioetan ere, itzein izan dugu, ez? Artea sortzen dizu zure planteandu batzukin, argazki bat sortzen du zerotik zuk emandako deskribapenekin. Erabilera guztiak, neurri baten barruan edo, ez dute arazo gehiegirik, baina erramintak, gaitasun asko dauken mine egiteko, eta horre... Irudiak sortzen ditu. Bai, azkenean zuk esan dezun bezala, parte generatibo horrek lagundu zaitzake zuk gauzak azkarrago egiten edo ez behar izatea kriston lan egitea, igual detaile txiki batentzako, ez? Hau da, automatizatu itzen dezu, beti izan dela, softwarearen helburu nagusia izan da gauzak automatizatzea, orain bizun bat iten deu, leheno, mankoa jumar, ez dakitzer. Orduan, softwarearen helburua beti da automatizatzea. Adimen artifizialak emango izkigu beste gaitasun batzuk, nun ez zaigun horren zaila izango mundu digital honetan, beti mundu digitaletaz hitz egiten egia, gauza berriak sortu alizateko kontua da, antxietate bat sortzen nahi eta nik ulertzen dut, nik ere batzuetan sentitzen dut, ze horrelako informazio bombardeo bat daukau, eta askotan inok esaten bezala, askotan informazio asko ez da egia, eta nahi kriston frustrazioa generatzea, oain ikusten ditut, jende pila, derrepente hori milioika espertua adimen artifizialan ez dut, nondik ateatzea, oain derrepente denak zaudete hor. Eta ikusten ditut jartzen dituzten horrelako artikuluak eta hola, eta asko dira oso clickbaiteroak eta bakitelako dalako trending topic bat, eta denbora guztien esplotatzen dut. Eta gero beste gauzat, goatetzea esentzio nola esan dezun istripuak eta ebitatzeko, despistea zela. Dibidez, adimen artifizialak hori ja kontrolatzen du, hau da. Badaude uste tirizar autobusetan ja implementatuta daudela, algoritmo batzuk, zuk kotxen balimazoaz, zure begian movimentua segitzen du, orduan balimadaki despistatzen nahi zera, despistatzen nahi zera, edo loa hartzen nahi balimazia, bai. Ezkotan, loa hartze kontzeptu hori oso komplexua, gutxako oso horretza, baina sistema bati esatea, zer dan loa hartzea, ez? Azkenen, parpadearen kontrola inbardezu, loa hartzen nahi dan, ez? Bere begiak nola doazten, nola behidatzen nahi dan, orduan, badauzke bere gauza oso onak, ere. Eta esango nuke, luze gidatu dugun, edo desente gidatzen dugun jendeak, beti izan dugula sustotxoren bat loarekin, hori ikusten ari naiz gero gurean izango duen Josu iztuetan, baduzu kaskoa jarri Josu eta parte hartu, milaka kilometro egin dituzu autobus eta furgonetarekin, Nairobitarra eta Nairobitarreren ondorengoekin, eta, uste dut, askotan eskertuko genukela, ez? Dispositibotxo bat esan ez, aizu, lokartzen ari zara, edo, eta esnatzen zaituena, uste dut, luze egidatu dugun denok eukidugula horrelako sustutxoren bat. Egunon Josu, ongitorri. Mikrofona ez aldut iriki, ez dut mikrofona behar bezala iriki, orain txirikiko dugu, eta harituko gara Josu iztuetarekin ere, laizterre berarekin bidaiatu behar dugu, eta Euskal Herrian bertan geratuko gara gainera, alaxe planteatu digu gaia, bidaia bat Euskal Herritik atera gabe, edo uda bat Euskal Herritik atera gabe, askotan badirudi kanpora joan behar dugula, eta kanpora joan horretan topatzen ditugula paradisuak, baina paradisua uste baino gertuago ere badaukagu. Horren mikrofonoa irikiko diogu, Josu iztuetari, egunon, Josu. Kaixo, egunon. Esaten nuen, sustotxoren baten izan du? Bai, volantea gauza entretenigarria izan daiteke, aspergarria ere bai, eta despiste batek ondorio latzake izan ditzake. Bai, nik uste askotan iritsen egolekutik gertu gaudelako, edo ez dakit, zoze jateko asmoa genuntokitik gertu gaudelako, asko xamara apuratu daitekela. Bai, gauza hon asko eskaintzen dizkigu, askotan hitz egin dugu, lehengo batean mediku batzuekin nintzen, bi medikuekin eta komentatzen nien, baina inizu nahi elordik azaldu digu irratian, nola denbora gutxi barru, mugikorrak berak detektatuko dituen aurpegiko mugimenduetan infarto arriskuak, bihotzeko arriskuak, eta esango dizun aizu adi, zoaz ospitalera, zure arrisku indize asko igo da, eta aurpegiaren bisaian, euskeraz uste dute hitzorreko ondo irudikatzen duela, bisai ona o bisai txarra, bisaian eta gesto txikietan edo nahi, antzematen dituela horrelako gozak. Antzematen dituela laizter, ez? Bai, matizatu ingo nuen,
egiten nahi dana da, bueno, nik bintzat proiektu baten inun lan, kasu horretan, zan, ja kardiopatiak zeuzkaten pertsonak, ez, kardiologoa ja konturatzen zian, aurpegian bertan ja notatzen zutela zeukela itxura honik, ez? Guk ere badaukegu gaitasun hori, ez? Norbaitea aurpegia begiratu, beldurra ikusi dezakeu, beste sentimentu batzuk, edo aurpegi txarra daukela, ez? Edo ez duzu lorik egin eta olako gozak, ez? Kasu horretan da, referentzia puntu bat hartzen zaio pertsona horri, azkenean medikuntzan gauza oso variablea da, ez? Eta variabilitate hori kontrolatzeko, egiten zaio argazki pase bat atera, kolore guztiak normalizatuta, eta egiten zaiona da temporalidade bajarri eta segimentu bat egin. Eta segimentu horrekin ikusten da okerrera edo onera doan. Eta aldi berean egiten zaiona da proba, bihotzeko proba. Zemuz da bien, ez dakiz horun, kontua da, nolabait sistema bat entrenatu alizateak, erozuk mobila jartzen dezun momentuan ikusteko zure evoluzioa nola joan. Hau da ideia bat, nik uste oso positiboa izan daitekela, ze irutzen zait, osasun munduan ere bizikiala konstanteki beldur horrekin, ez? Medikuta juteko beldurrakin. Ninoiz baina teknologia gehiago daukeu eta beldurra daukeu, ez? Orduan, igual horrelako gauzak ondo ditore ditezke, zibilibarizateko beti ikura juten edo bai. Esan da bezala, asko dira gauza honak, baina, bere arriskuak ere badozka. Hala ere hemen aipatu du nik lehen ere, unai, badagoela, ez, alde bate, adimen artifizial generatibo delako hori, eta gero, azken egunetan gaia planteatzerakoan, proposatzerakoan, zuk azpimarratu duzu, badagoela ere, adimen artifizial prediktiboaren inguruko zalantza. Bai. Kontua da, prediktiboa atrazan momentun, jende berdin entzun, eskuk burua bota zituen, desantzun mundua bukatuka, ez. Eta egia da, azkenean, modelo estadistiko bat, non gauzak gehiago egiteko gaitasuna ematen dizu. Eta orduan, modelo prediktibo batek inditzazke, kantzera detektatu resonantzia magnetiko batean, indezake azaleko minbizia begiratu, argazkiak aterata horri, ez, mediku bat behar izanik gabe, eta adibidez, ez dakit, prediktiboa ere da, atentzioa galtze balima dezu abixatzea, edo, ez dakit, kartzela batean burruka bat balima dago jakitea burruka hori sortu dela, delitu posible batzuk ebitatu alizatea. Askotan ez da asko baloratzen, baina polizia municipalak edo polizia nazionalak eta delitu bat egoten denean, ordu pilo bat pasautu behar ditu aurkitzeko nun gertatu den, edo nola gertatu den, edo ze irudidian, ez? Eta horren denbora pila galtzen da, ez? Eta sistema horiek ere automatizatu egitezke. Hau da, zuk gaitasuna balima daukezu detektatzeko burruka bat egon dala, edo esateko bilatu jazu pertsona bat, nik itxuri batekin eta galtza gordina dauzkela bideo guzti hauetan. Zue pentsatu igual balima dauzke, exageratzen nahi niz igual, baina 500 ordu bidatzeko egon baten, hilitea. Directamente, oza, frame ez frame, pentsatu 25 kamara, 24 ordu bakoitzak, bai. Kriston barbaridade da, orduan, azkenean horrek permititzen diona da automatizatzen hori dena, ez? Eta gertatu zena izan zen Europak. Hau ja, nahikoa ezautzen deu, ze prediktiboa sortu zen 2013 alden, eta esan zuen, hau ingo dugu ondo legislatu, porque bestela eskuetatik jungo zaigu. Eta nahiko ondo kontrolatuta dago, eta guk, normalean, gure egunerokotasunean prediktibora heltzen dugu, ze oso osasungarri ikuste dugu, aplikazio tipo hientzako, baina generatiboa ere ondo dago. Segun, zertarako erabiltzen. Hor sortzen den lehenengo zalantza, da kontrol sozialaren inguruko bildurra. Bai. Eta hor ere beste erronka bat. Eta bai, ez da bai asko sortzen dira horren inguruan, ez? Kamarek sortzen duten kontrol sozial hori, mugikorren adibidez osasunaren inguruko aplikazioek saltzen ote dioten informazio hori norbaiti, Eta adibidez, adibidez jartzearen, aurpegi ezagutza, Txinan, edozin momentutan indizia ezakezu, ez? Berez, kameretan, instalatu dauen kameretan, Europako legeak esaten du aurpegia enborronatu inberdela, bai edo bai, eta ezin dezula aurpegi ezagutza bat erabili inoren konsentimenturik gabe. Hau da, pasibo hori ezin dain, ezin dain. Bestela, mobidote badaukezu. Eta orduan azkenean, horrek segurtasun puntu bat ematizu. Zuk denuntziatu ezakezu haizu, negizin diazun dira aurpegia detektatu, enborronatu inberdia zorpia, bai da bai. Gorputzarekin detektatu ezakezula pertsona bat zerbait egin duelako, bale, ondo, horreraino uzten du. Ze azkenean poliziak ere behar du, metro batean, lapurreta batean balima da, jakin inbadu zer gertatu da, ez? Kasu horretan abidez, oso legislauta da, baina generatiboa den mundu horretan,
evidentemente, jende biluztua aurkitzen bali mazu, delitua da, ez? Edo pertsona baten aurpegia suplantate bale zeu delitua da, baina eske bain gaude irudiarekin, ahotsakin, Hollywoodeko aktorekin gertatu den bezala, edo Guinnestekin gertatu den bezala. Eskutatik juntzaigu, ez dakit baino bai, generatu dala antsietate puntu bastante potente bat. Hemen gure txatean, festa dabile, Reki Sabek esan digu, iepa Spidermander, hemen goraintziak elordiri. Bueno, esan du gainera, sekretu batzuk, badakigu tartetan deskantzuak egiten dituela, elordirei buruz. Nik uste esan nahi duela, doktora dutza prestatzeko garai horretan. Badakila sekretu deskantzuak batzuk badakigu tartean egin dituela. Eta horari dira, Spidermander eta Reki Sabek, eta Spidermanderrek egin dugu galdera bat elordi izan du, ez dakitu nahi jakingo duen. Baina zertarako erabiliko da orain euskaraz entrenatu nahi duten ahots AA? Baduzu honen berri? Ez daukat horren berri, baino pixkat esate bali maiz zer dan, igual jakin dezak, ez zer dan, zer da, tekstutik ahotsera pasatzeko zerbait? Bueno, akaso egingo duguna Spidermander da, zuk erantzu iguzu, Unai Elordi agurtu behar dugu, baina Unai zer bueltan izango du. Eta horrengoan lasai aztertuko du, zebai nik ere ez dakit kokatzen. Unai Elordi, plazer bat, gaur berriro zu gurekin izatea, lehenengo parte hartzea doktore bezala, baina mendik aurrera ja berdin jarraituko du Unai Elordi guretzat. Izan ondo Unai. Bueno, hemen Spidermanderrak esan digu, euskarazko ahotsak nahi dituzte adimen artifizialak entrenatzeko. Balduko diogu honi hurrengoan lasaiago. Spidermander ze hori da. Joan bar dugu segituan boletinera, azken ordukoaren bila. Unai Elordi eskerrik asko gero arte. Segituan Josu Iztuetarekin Euskal Herritik barrena bidaiatzeko plana izango dugu, baina esan da bezala, unetxo batean, azken ordukoaren bilagoaz, estudio zentraletara. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. Naiz Irratian, bigarren kafea. Bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan dugu Egoi Belategi lankidea, eta agurtuko du Egoi, egunon? Egunon baita zu ere, goizeko 11:00 ala da, azken ordukoarekin gatoz aurreratzen dizuegu, korterik gabekoa izan beharko duela, etxura guztien arabera ez berreskuratu dugu sistema, beraz, gauzak ongi egingo ditugu, lehenik eta bene politika kontuak aipatuta egingo dugu aurrera, EAJko Aitor Estebanen arabera, Junts eta PSOE aspalditik ari direlako negoziatzen amnistia legearen bueltan. Desde hace tiempo, sí. Pero bueno, a ver, esto, si suena tanto, el río es que lleva agua, ¿no? Y otra cosa es que, por lo menos lo que me consta a mí, puedo estar equivocado, pero lo que me consta que no está cerrado, ni mucho menos. Ni tampoco sabemos si se trata de eso únicamente el paquete negociador de Junts o va más allá de todo eso. EITB-en egindako elkarrezetan egin ditu adierazpenok Aitor Estebanek EAJko ordezkariak Madrilgo Kongresuan zirriborroak ere egon badaudela, baieztatu du, baina momentuz ez direla bi aldeak akordio batera heldu. Dio baita ere EAJ eta haiek ere negoziatzen markatu. EAJak eta PSOEk ere negoziatzen dutela Pedro Sánchezen investiduraren baitan, baina zaila izango dela prozesua, jakinarazi nahi izan du Aitor Estebanek. EH Bildura begira esatea Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legean EAJak eta PSek aurkeztutako zuzenketak hizkuntza ereduak mantentzea ekarlezakela. EH Bilduko Ikoitzarrese legebiltzarkidearen ustetan anakronikoa den hizkuntza ereduei dagokionez baduela 40 urteko tresnak betikotu nahi ditu PSek. Entzungo dugu Ikoitzarrese. Nik uste dut urteetako esperientziak esaten digula hizkuntza ereduek A, B
ereduek inungo zalantza barik, baina kasu batzuetan ere, B ereduak ere, ez duela bermatzen bere garaian Gernikako Estatutuaren 6.2 artikulak esaten zuen hori. Artikulu horrek esaten zuen Euskal Herritarrek, Euskal ikasleek, kasu honetan, bi hizkuntza ofizialetan, euskeraz zein gaztelanieraz, kompetentzia nahikoa lortu beharko luketela hizkuntza hoietan. Eta duela 40 urte sortu ziren tresnak dira hizkuntza ereduak, eta ikusi dugu bere garaian sortutako hizkuntza eredu hauek, bere fruituak eman zituela, baina ari gara duela 40 urteko tresna batzuen inguruan hitz egiten du. Gero xeo sakonduko dugu Igoitzarresek gurean gaur goizean esandakoetan, baina nazioartean badugu aipamen garrantzitsu bat egiteko Venezuelako fiskaltzak Juan Guaido oposizioko kidea atxilotzeko agindu eman duelako hainbat delitu egotzita eta Interpolen alerta gorria aktibatuko dute. Designado a los fiscales 67, 73 y 74 con competencia nacional para dictar una orden de aprehensión en su contra y la respectiva solicitud de alerta roja a Interpol para que este sujeto pague por estos delitos que hoy conoce y difunde la justicia en los Estados Unidos de América. Tarek Williamsa, Venezuelako fiskal nagusiak azaldu duenez, nazioarteko atxilotzea aginduaz gain kasurako izendutako 3 fiskalek Interpoli alerta gorria ezartzeko eskatu diote dagoeneko. Sabek zehaztu du AEB-ko, Ameriketako Estatu Batuetako justiziak hainbat dokumentu helarazi ostean ebatzi dutela Guaidó Venezuelako estatuaren aurkako hainbat delituren errudun dela. Besteak beste, fiskalak azaldu du gezurrezko gobernu baten irudi erabiliz 20.000 milioi euroko dolarreko kalteak eragin diziola Guaidók Venezuelako estatuari. Sabek, Ameriketako Estatu Batuetako gorte baten epaia aipatu du eta esan duenez diputatu hoiak Estatu Batuetako PDVSA petrolio enpresa estatalaren eta honen filialen aktiboak eskuratu eta finantzatzeko erabili zituen. Noski gogora ekarri behar dugu Guaidók bere burua izenatu zuela 2019ko urtarrilean Venezuelako presidente arduradun gisa eta 50 bat herrialdek aitortu zutela tartean Donald Trumpen Estatu Batuek eta Jair Bolsonaroren Brasilek Euskal Herrian EAJ bera Guaidorekin batzartzera heldu zen bideokonferentziaz eta presidente kargua aitortu zion. Halere 2022aren amaieran eta 2023ren hasiera bitartean oposizioak berak bere behin-behineko gobernua deuseztatzea erabaki zuen Miamira jo zuen orduan Guaidók eta ordutik bere eragina Venezuelako politikan izugarri murriztu da. Arratsaldeko, goizeko 11:04 eta 4 minutu ditugula, esango dugu errepideetan arazorik ez dugula trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz berriz ere, konexioa, bigarren kafeari eta gu bueltan eguerdiko 12etan, Naiz Irratian, gero arte. Eskerrik asko Goibelati eta egun ona izan, bagoaz gu aurrera hementxe bigarren kafean, munduaren amaiera konkistatzen. Aventura griñak eraman. Josu iztu eta egunon berriro. Ui, orain bai ireki behar dela mikro berriz. Egunon! Egunon, daudazkenon. Bi kafe hartu ditu nik dagoeneko, baina igual hirugarrenaren beharrean nabil, zuri mikrofona behar bezala irikitzeko. Tira, aipatu dut ezkarri laurrutira joango, Josu Iztuetak gaur Euskal Herrian geratuta bidaiatuko duela, edo berarekin bidaiatuko dugula, baina batez ere uda bat inora joan gabe igarota. Badiru diez, uda iristen dela eta ala beharrez norabait joan behar dugula, urruti, hegazkinak hartuta, eta gure gertuko geografia ere mundiala da, eta hor barrena ibiliko gara, lehen kolpe batean, ze askorako ematen du, eta uste dut urrengo bisitan ere bigarren kolpea egiteko izango dugula, baina gaur behintzate lehenengo murgiltzate egingo dugu, zu kontatuko diguzu, noruntze egingo dugun uda pasa hori Euskal Herritik? Bueno, zuenean aldaketare ematere izan da, lehen bigarren kafea bazkalondorengo izatezan, da oain bigarren kafea goizatiko izaten da. Nik ere aldaketa txiki bat izan dut, eta, uda pasadet jendea galdetutako zozeri erantzuten. Jendea galdetzezian, hemen, etxinguruan da. Arritzekoek, hemen, eta nizoten hon bai, zurasko 40 urtetan lehenbiziko uda izan da, hemen, inguruan. Neonek aukera duta, ez naiz gatu gaxo nahuelako. Eta,
deskubritu dut ere, jendeak, deskubritu ez hori, genekien da, lehen aipatu berridekik, inigo, beti lotzen dela, opor garai nagusia udakoa izaten da, butean zere jendeak izate ditu oporrak, lanbideen arabera. Baina, udan, oporretan jendea galdetzen du nun ibiliaiz, edo ez du galdetzen ze muzibilizia, galdetzen du nun ibilizia, eta odon esan behar dezu urruti xaman ibiliziala, gutxinez Albania edo urrutiago bezala, ez, hemen txaingurun errizari, odon, ematen du. Aspertu xamar galtezean, gidatu zeanako. Bueno, maniko esin dut, etxe inguruan, aspaldi ez bezala, herri txiki, bisitatu, historiak entzun, irakurri, eta hori dut. Munduaren amaiera konkistatzen Ikasturtea hasi zenen ikusi nun Twitter sare sozialean irakasle batek esaten zuela proposamen bat luzatu nahi zien beste irakasle guztiei esanez kurtso hasieran mesedez umei ez esateko egin idazlan bat zure kontatuz non egontzaren ze gero askotan ez izaten dela idazlana egin eta kontatu zuen besten aurrean non izan zareten eta badaudela umeak Filipinetara joan direla bere gurasoak hori nahi dutelako bidaiatza gustatzen zaielako baina badaude ume asko gela hortan bertan bere herritik atera ezin ibili direnak ekonomikoki zailtasunak zituztelako eta orduan esaten zuen irakasle proposatzen zuen idatzi zuen udara magikoa nolakoa izan den, baino fikzio erabilita. Hau da, kontatu mesedez, dragoi baten gainean ibili zarela, eta ikusi dezula 14 hankako txakur bat, eta hau eta bestea. Eta irakasle asko, gero, eta jendea komentatzen zuen, begira, jabetu gabe nengoen, hau egia dela, arazo bat izan zitekeela. Jabetu gabe egotea. Uste dut gauza bera gertatzen dela Gabonetan ere. Esaten duzuna, zer moduz opariak eta horre galdera baztertzaia direlako. Oso. Nik uste dut kontzientzia gehiago daukagula opariekin, oporren kontuarekin baino. Bai, eta askotan ekonomikoki ezin edo gurasoek oporrak izan ez, segun ze baldintzetan eta... Nien dago sare sozialetan, baina hori irakurri nuen, eta uste dut gurean batez ere hori realidadea handi badela, asko viajatzeko aukera dagoen herrialde bat delako, ekonomikoki potentea garelako, eta gainera sozialki ondo ikusita dagoelako viajatua izatea. Tell me what you see. Eta nondik ibili da Josu izu, eta esan da bezala uste dut Josu gaiak luzerako eman dizagukela, eta kaso 2 golpetan ere egin dezakegula, urrengo bisitan ere jarraitu dezakegula Euskal Herritik barrena, baina gaurko lehenengo golpe honetan, eta esan 11 eta 10 ditu, eta bagoaz denboraz ere, nahiko aurrera. Nondik ibili zara, zein da Euskal Herritik barrena aritzeko plan posibleetako bat, edo ze kontatuko diguzu? Gu Tolosatik hitz egiten ari gira, eta Tolosa Gipuzkoar erdialdean oso ondo kokatutako herri bada, ointxe batan gauden irratik ate ondoti pasatzen zen nazional bat, eta 20 metro areago, apeaderoan hartuko genuke trena Paris edo Madridea, o tren geltokian. Odon, pixkat, gune privilegiatu batetik hitz egiteak ere arriskoa badauka, zen irrat saio hau entzuten nahi baldin badia arrateko baserri baten, ez da ginon, esan du, karo, oso ondo. Gipuzko aldetik hitz egiten ari naizenez, nire esperientzi personala kontatukoet. Uda da festa garaia, herri festetako garaia, uda da gehia askorentzat opor garaia, eta odun, hain ditutola plan txikiak egun batekoak, bikoak, hirukoak, aspaldian egon nintzen herritan egonez festetan, aian, berastegin, goatu ditut 18 urteko egan garaiak, zer egiten du jende horrek, jende horrek egin duna da, belaunaldi bat gutxienez aurreratu, eta nera dinekoak ikusi ditut, esemalabekin, eta bilobekin. Orduan, lekuti muitu gabe, denbora muitu naiz. Eta bestea da, gure, Euskal Herria, pixka da mundu bat miniaturan, esageratu ingo den. Munduko oso herrialde gutxitan, 2 orduko volantean, 120 kilometroko radioan, ikus daitezke hemen dauden paisai eta zari nahi zain kontrastea. Ez dakit, Naparro herriberako
bardeak, edo Iratiko basoa, edo Urdaibaiko, askotan dira turismo reklamo handiak izan diren tokiak, baina berez berdin da Tolosatik niko haintxe bertan 5 minutun basoan paseatuko nuke, eta trena hartuta. Doako trena hartuta gainera hori esan behar dago, doako trena baino ez puntuala. Donostian egon daiteke 20 minutun, edo Ulia mendian eta. Pixkat, hori bada esango genuke munduaren maketa txiki bat, esageratu ingo. Ez da Gran Canyoneko edo Arizonako basamortu Saharakoa, eta ez da Kanadako baso tropikala, baso boreala. Baina oso distantzia txikian daukagu asko. Bata da paisajea, bestea da zerbitzuak. Bestea da zerbitzu horiek posible egite duten industria azpiegitura. Hori ere ikusi da, jende bat igotzen da mendipuntara eta bidean pasadun pabelloia madarikatzen dut. Pabelloi egin zituenetik eta baina hori zertatik bizia, ez lehenbiziko galdera. Eta zerbitzuetan bizi bali maiz zeinek ustek posible egiten ditula zerbitzuiek hezkuntza osasun sistema edo dena delakoa. Euskal Herria badaleku bat konturatzeko mundu rurala, baserri giroa, nekazal mundua, zegertu dagoen zerbitzuetatik, zegertu dagoen industriatik. Nire egon naiz, aspaldi honen gabeko mendi txiki batzutan. Adibidez, Adarra mendia, hortxe Urnieta gaikaldean dagoena, 8 kilometroko mendi txiki bat, ez dira Pirineoko Irungiakoa, baina izakera berezia dauka, bista politak, bidean trikuagia topatu litezke, kronletxak, historia badago. Gauza gaztelu, hortxe Zaldibiti gora, txindokira bide egoten da jendea, baina badua nahi txiki bat aldamenean, oso polita dena, Opagoeta. Mendi batea egotzen zea, 800 metroko mendi batea, eta ikuste duzu alde batea itxasoa, ez da. Eta mendian zaudenan petxetzu, itxasoa nointxe bertan ondartzan, 1000 launon, nengo dia toallakin, ezan da, bainatzen da. Baina han ere egon zaitezke mendiei begira, ez. Piskat, egon zaitezke lurrazalean, baso batean pasiatzen, edo juntzaitezke Oiartzungo Arditurriko minazuloak bisitatzea, ez? Eta esatezu, baina hori dana oso gertu, ez da, nik ez dut egin 5 eguneko plana, egin dut goizeko plana, arratsaldeko plana. Eta hori iruditzen zait bere txikitasunean oso handia dela, bere lokalean mundiala dela. Eta horregatik, esan diakenean zeri buruz itzingo dugu? Esan dit, honi buruz. Bada, zerbait mendiak aipatzen dituzunean, edo mehatzak, Euskal Herrian leku gutxitan gertatzen dela kaso gurean bezala, eta da, mendi buelta ematea joan eta itxasuan amaitu izate hori ere, ez? Eta horrelako, txango horiek ere oso berezi egiten dira, ez da inerrexan, mendi malkartxo xamarretan ibilita itxasoarekin topo egitea. Eta hori, Euskal Herriak eskaintzen digu, eta badira horrelako oso txoko bereziak. Uste, honetaz beste noizbete ditzein degula, ez da, ez gaitugu turismo sailak subentzionatzen hola hitz egiteko. Baina egia da neguan bilabete barru adibidez posible litzateke ino edo zuek ere goizean aralarren bueltat ematea lurretan eta arratsaldean surf egitea jutea Zarautza. Posible litzateke eta ez duke gasto handirik edukiko, kotxea konpartitzen badugu lauak 10 euro gasolinakin egin hori. Hori da peninsulan ikuste Granadan egiritekela, igual Sierra Nevadan zehatuta, beran bainatu. Baina ez leku askotan. Eta banaka hartuta bada nahiko privilegio ere mugitu gabe leku batetik, duain gauden lekuan, udan bero ondi xamarrein duarten, baina uda bero eta argitxu bat bizitzea, udazken preskoxiago, edo ezain bero eta koloretsua izatea, negu elurra eta zeakin bizitzea, eta uda berri loretsua bizitzea. Hori dana leku batetik mugitu gabe da, urte sasoi desberdinetan, bidaiatzea baliz bezala. Hemen dio Gorkak, nik uda hontan bi plan egin nituen, Irulegi gaztelua eta Ondarroan mutrikuta hori jo. Irulegin egon nintzen, bisitan, Arantzadik antolatako bisita batean, Tolosar batek topatu zuen nortxe Iruleiko esku famatu hori, baina batek aurkitu zuen, baina jende askoren lana dago hor, eta, Ondarron ere bai, oinezein genuen dinabeka antolatu genuen ez, Ondarrotik Ondarre bira, hemen di ibilbide bat, 4 egunetakoa,
hori da beste gauza bat, aurten egin dudanak, gu Tolosa Gipuzkoa erdialdean dago, eta guk hegoaldea biretzen dugunean, mendiplanak hilabete egiten ditugu Aizkorri, Ernio, Aralar, Txindoki ingurutik. Paisaje karstikoa dira danak, Artzantzare badago bertan. Hanboto eta Gorbei askoz gutxiagotan. Askoz gutxiago. Pintxa ze mendi ederrak dauzkagun, Gipuzkoa erdialdetik esaterako, 40 minutu eskasera. Bai, udalaitz, eta hori dana, baino, segitzen dute izaten mendi karstikoak, bai. kareagizkoak. Eta, hemen esaten duzu, bueno, trena hartu eta, Donostia aldea, no? Pasai aldea, eta pentsatzu ondartza zela. Eta Ulia mendia adibidez, da areagizko mendi zoragarri bat, eta lehen aipatu dudan, arditurri hori dago Aiakoarri azpikaldean, hori da Euskal Herriko geologia aldetik zatirik zaharrena, granitoa da, eta bitxia egin zait eta gazteekin ibili naiz, kareharria eztan beste bendi batzu zapaltzen, ez da historia ulertzen, Euskal Herriatan bezalakoa da, erliebean da orografian, horrela egin duelako geologiak berak, edo mugimendu tektonikoak, edo dena delakoa, ez? Eta gehiago esango den, lehenko igandean, aserilario geologarekin egin eskursio bat, Amezketatik, Arritzagako minatan barrena, igaratzara. Eta hor badago, garai batean, Aran glaziarra izan zen toki bat, eta hori bera, zagoain kontatzen izan ematen, alpetan hor nunbait ibiliko zen, ez, zoizan Amezketara jun, eta hori egin dugu, ez, paisaje glaziar bat, izan dugu, baldintugu gehiago, noski belago aldea joan ezkero, baino, hau da, miniatura esan dugun mundu maketa txiki honetan, beste txoko bat. Josu, agurtu horretik eta esan da bezala hartuko dugu Euskal Herrian barrena bigarren kolpe bat egiteko aukera. Aipatu duzu, neguan egin dezakezula, Aralarren iraupen eskia eta tartetxo batean ondartzan surfa. Baina, zuk badituzu dagoeneko urte batzuk eskiatzen, nabaritzen duzu gaur egun elurra gutxiagotan topatzen duzura Aralarren? Bai, hori gertatzen ari da, ez? Hori, temperatura aldaketa, klima aldaketa edo klimaren emergentzia eta holako gauzak, bizitza bat ez da ez erasko klima edo geologian, ez da ez. Alpetan ibil naizenean, glaziaren atzerakadak ikusi ditut, lehen oinez sartutako glaziar batzu, eta noen 50 metro jetxi behar da, glaziar berdinean sartzeko. Eta hemen ere, bai ez, juteinan Santu Guztin egunean, juteinan guardatxera, garaibateko guardatxera, Nikolas eta Jose bizizirenean, dango ganbaraloik genuen, gure lehenbiziko zeropeko gauak, hotzak, han pasatakoak, guardatxen. Eta, izan dira urteak, lur desiente egindakoak, baino orokorrean, nik uste gutxiago. Eta, beraztein baditu lehen guzu, baserritarrak, eta nik beraztein ezagutu dut, izebo zaban, baserriko mandioan ura izoztuta. Beraz, gaur egon, baserriako behar dianoski, hogeto izatuta daude, baino, bai, badago nabarmen, alaretzezki gustatzen, aurten gudan izan dian alerta guzti hauek, ez eta. Inoiz izan dako, ez da, registro dauten guztiozti. Zea, beroago, hain badago, registroa beraztegin eta intzergan, baina lehen termometroa eukiko zuen Tolosako gutxi batzuk. Mende honetako lehenbiziko uztaileko 15aldiko, lehenenik izautzen bero latzak, belarreta jundako garaiak, eta uste baietz ezin dela ukatu, baino ezin dela denbora guztian esan inoiz baino, eta sekula baino, eta getxo, irutzi zaitu. Josu Iztueta, mila esker, gaur gurean izateagatik, eta esan da bezala, bigarren txanda batera hartuko dugu Euskal Herrian barrena, oraindik txoko asko dauzkagu eta deskubritzeko zurekin. Izan ondo. Eskerrik asko. Emakumea bazi, tarderen izenean, tampiña xuntiazi, tampiña txotxongino, monstruoa zuzendari, antzazlan hastean da, bere eskuetan gaude. Oiukatzen
Aizue, hemen txiritsi zaigu Ilargiren bideoklip berria, Txotxongilo izenekoa, eta honek gogorarazi digu, musikariak dabadaban izango duela kontzertua igande honetan, Goiuri. Eta hau bai, urriaren 8 Donostiako dabadaba aretoan, 7:30 bi sarrera bikoitz ditugu Ilargi abeslari lezotarraren kontzerturako. Emanaldia esan bezala igande honetan izango da, eta astelen goizak taldea ere arituko da Ilargirekin batera. Parte hartzeko zozketan, mezu bat helarazi, zozketan parte hartu nahi duzula adieraziz, 644-632-999 zenbakira berriro esango dut. 644-632-999 zenbakira, kontatuz, jarri zure izena bizena eta esan, sarrerak nahi ditut. Ilargiren kontzertua, Donostiako dabadaba aretoan, urriaren 8 igande honetan, 7:30 eta, kontzertu politia izango da, beldurrarekin dantzan deituriko diskoa aurkeztuko duelako abeslariak zuzenean. Bere ibilbideko bigarren diskoa da, Pablo Novoa galiziarrarekin batera ekoitzia, eta barruan dituen hainbat beldur kanporatzeko bidea izan omen da. Tartean, torturaren gaiari ere helduko dio, izan ere bere amak Guardia Zibilaren torturak jasan zituen. Berak ordea goxo kontatu ditu horiek guztiak entzungo duzuen moduan. Esan bezala gogoratu, urriaren 8 izango da emanaldia, Donostiako dabadaba aretoan, 7:30 eta parte hartzeko 644-632-999 zenbakira, zuen izena bizenekin, esan zozketan parte hartzen nahi duzuela. Zorte hon, guztioi, bizarrera bikoitz, zuentzat. Keep calm and bigarren kafea. Algo lo que me invade, todo viene de dentro. Nunca lo que me sacie, siempre quiero lo hambriento. Todo me queda grande para no estar contigo. Sabes, quisiera darte siempre un poco más de lo que... 1976ko urriaren 6 batean jaio zen Fito Adolfo Cabrales Mateo, Fito. Ez dakit noiz hasi zen musika jotzen, baina ziur naiz, ez zuela inoiz imaginatuko areto guztietako sarrerak salduko zituenik kontzertu bat iragartzen zuen bakoitzan. Baina gertatu zen, 2022ko urritik 2023ko apirilera eskaini zuen biran, sarrera guztiak agortu zituen. Galizia, Tenerife, Sevilla, Bilbo, txoko askotan dituzaleak Fito bilbotarrak. Artista gutxi izango dira sarrera guztiak saldu dituzela esan dezaketenak. Baina Fito ez zegoen bakarrik. Aloban zituen Feten taldeko Jorge Arribas eta Diego Galazi korporazio berriak eta laguntzarrak, Carlos Raya, Javier Alzola, Boli Clement eta Koki Jimenez. Estoy diciendo, te lo estoy diciendo otra vez. Aitortu behar dizuet, ordea, Inigo Oiana, nire naizela sekula Fitoren kontzertu batera joan. Benetan. Ni ere uste duten naizela segula izan. Ara? Orduan Fito alde batera utzi eta guazen beste musikari batekin. Pasando. 2018ko urtarrian Elton Johnek eszenotokietatik erretiratuko zela iragarri zen, baina hori bai, hainbat urtez lanpetuta mantenduko zuen agur bira luze baten ondoren. Horrela hasi zen Farewell Yellow Brick Road Tour bira, urte horretako irailean, eta aurrekaririk gabeko kontzertu maratoi bat hasi zuen. Pandemiaren ondorioz 2023 arte luzatu dena. Londresko Pinera auzoan jaioa eta hazia Jonek oso adingo iztiarrean ikasi zuen pianoa jotzen. 1972an sortu zuen bere lehen banda Bluesology eta 1977an Bernie Taupin letragilearekin elkartu zen. Urrengo 2 urteetan Lulu bezalako artistentzako abestiak idatzi zituzten eta aldi berean The Hollies eta The Scaffold taldeentzat lan egin zuen. 1979an Empty Sky albumarekin debutatu zuen eta 1970an arrakasta lortu zuen Elton John diskoarekin. Lan hartakoa da Your Song abesti arrakastatxua. It's a little bit funny.
Gerora iritsiko ziren 1972ko Rocketman eta Cocodrilo Rock, 73ko Goodbye Yellow Brick Road, 74ko Benny and the Jets, 76ko Don't Go Breaking My Heart eta 89ko Sacrifice. Hainbat hamarkadatan arrakasta komertziala izan ondoren, 20. mendearen amaieran antzerki musikalean sartu zen. Bai West End, bai Broadwayen, El Rey León filma eta antzezlanean, Aidan edota Billy Elliotten musika ere konposatu zituen. Ai, Elton lan eta lan, 1970ean hasi zenetik, 4.600 emanaldi eman ditu Elton Johnek 80 herrialdetan zehar. Baina 2017an erabaki zuen bide horitik irteteko ordua zela bere familiari denbora gehiago eskaintzeko. Eta esan bezala, 2018an agur bira iragarri zuen. Biraren albistea bera ere, ekitaldi bat izan zen bere baitan. 2019ko urtarriaren 24ean Gotham Hall aretoan, hau da New Yorken, eta zuzenean streaming bidez Los Angeles eta Londreseko hainbat aretoetan, Eltonek agurra iragartzeko ekitaldia egin zuen. Eta urtebete behar izan zuten ekitaldi hori antolatzeko. Pentsa, ez bira antolatzeko, bira zetorrela abixatzeko. Adimen artifizialarekin, errealitate areagotuarekin, hologramekin, denetarik. Bira hasi eta hor ere teknologia festa. 23 kamera, helikopteroak kamerarekin, dronak, dena kontzertua txukun grabatu eta Disney Plus plataforman emititzeko. Baina ordurako ez dakit kontzertua aurrez aurre ikusi ez duen norbait geratuko ote den. Izan ere, Yellow Brick Road Farewell bira, historiako bira arrakastatxoena izan da. 278 data, 5.300.000 ikusle, edo dirutan islatuta, 817.000 $900.000 arrapazak. Horrela, ordura arteko errekorra kendu zion Ed Sheeran abeslariari. Gaixo agure Ed jatorra. Ed Sheeran abeslari eta konpositore ingelesaren 3. kontzertu bira izan zen The Beat Tour, estudioko bere 3. albumaren kontzertu festa. Bira Turinen hasi zen Italian 2017ko martxoaren 16an, eta guztira 216 data izan zituen, Europan, Hego Amerikan, Ipar Amerikan, Asian, Ozeanian eta Afrikan. Hori bai, horietatik 6 data bertan bera utzi behar izan zituen. Bat Ipar Amerikan segurtasun arazoengatik eta 5 Asiako kontinentean abeslariak Londresen bizikletaz izandako istripu batengatik. Et giza joa. Hala ere, 822.600.000 euro lortu zituen. 8.150.684 ikuslerekin. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell. Eta besti hau baliatuko dut urrengo artistentzako lotura egiteko, ze Ed Sheeranek badu Beyoncérekin abesti bat. Eta aste honetan Beyoncék marka guztiak hautsi ditu. Renaissance World Tour bira asteburu honetan amaitu da. Eta dagoeneko historikoa bilakatu da. Emakume baten birarik arrakastatxoena da, eta artista beltz baten birarik arrakastatxoena. Hori da Renaissance. Baby, I'm dancing in the dark. Eta turronen bitxikeria batzuk kontatuko dizkizuet. Hasteko, egun batean sekulako zaparrada erori zela tximistak eta ekaitza, eta kontzertua 2 ordu berandutu zela. Horrek ze esan nahi zuen, estadiora gerturatutako jende askok gero etxera itzultzeko etzuela garraiorik, ze badakizu ez, hemen gertatzen den bezala, tren zerbitzua 10etan amaitzen da, eta kontzertua 10etan bukatu ordez, edo 9etan bukatu ordez, 12etan bukatzen balin bada, ezin duzu etxera bueltatu. Kontzertuaren ostean, Beyoncék, edo Beyoncéren taldeko norbaitek, alkateari deitu zion, eta esan zion, Beyoncék $1.000 jarriko ditu, metro zerbitzua luzatzen baduzue, beste 2 orduz, eta horrela nire ikusleak etxera
bueltatu daitezke. Ze guapo izan behar duen, ateratzea, estenatoki batean milak eta milaka pertsona horren, esatea, lasai, 1.000 euro jarriteun mai gainen, zuek etxea lasai itzultzeko. Osa, puto amismo bat, Kristona. Inkalkulable. Children of our own. We are still kids, but we're so... Eta beste bitxikeria bat, bira guztian zehar, bere alaba izan du alboan, 11 urteko Blue Ivy alaba, dantzan, Beyoncék abesti bat abesten du zehazki, koreografia zehatz bat duena, eta bere alaba agertu zen, hori dantzatzera, eta oso politia izan da, nora, turraren lehenengo egunean, lotxatuta egiten zuen dantza, Blue Ivy txikiak eta ez zen asko mugitzen, eta larun bat ontako azkeneko kontzertuan, amak berak baino asko zobeto dantzatze zuen. Hor non baita eskutuan Behatzak bihurritu Ean norbaitek astua duen Akorde minoren bat Tamin eman arte Zure falta izan Baina gurean ere baditugu bira historikoak, 25 urteko ibilbidaren ostean, Berri Txarrak talde euskaldunak agur esan zuen 2019an. Urbizuk agur mezuan zioenez, oraintxe bertan gure erritmoak ez doaz parean, eta ez gaude euneko jarraitzeko moduan. Jarraitzeiei eskerrak eman eta gero, doinu berriak iritsiko direla agindu zuen Berri Txarrakeko musikariak. Eta luzea izan zen agurra, gogoratzen zarete? Bai. Pentsa, 2019an 74 kontzertu eskaini zituzten. Otsaiaren 15ean Gernikako Astran hasi, eta azaroaren 23an Iruñako Navarra Arenan emandakora arte. Luzea datengatik eta luzea gerora ekarri duenarengatik baita ere. Hasteko, Eider Iturriaga eta Ibai Arrieta argazkilariek Berri Txarrak taldea lagundu zuten haien azken biran, eta emaitza 300 orrialdetik gorako liburu dotorea. Musikagintzaz, sorkuntzaz, Berri Txarraken letragintzaz, errepideaz, jendetzaren bulkadaz eta levitazioaz eta kontzertu aurreko zein osteko inguruan egindako hainbat hausnarketa eskaintzen zaizkigu bertan. Bueno, eta Berri Txarraken agurbira horrek beste zerbait ere eskaini zigun. Eta da euskal imaginarioarena den txiste bat. Norbaiten zai zaude eta asko taratzen ari ez da izu. Hau luzego egiten ari zait Berri Txarraken agurra baina. Hori soilik euskaldun batek gultan dezake. Pentsa, pelikula bat egin zuten, Marina Lameirok dardara zuzendu zuen, agur bira horri buruzko pelikula bat. Orain hasi dira Taylor Swift eta Beyoncé bera esanez, beraien bira hauen pelikulak egingo dituztela, eta zerbait berritzaile gisa ikusi da, eta guk aspalditik daukaguri gurean. Loak entzendidan ari 25 minutu 12etarako segituan Inigo Azpitarterekin izango gara mentxe bigarren kafean, gainera bi kafe hartuko ditugu berarekin urrian, ze bi aste barru ere gurean izango dugu elkarrezketa akustikoetan, denetaroko ematen dio bizitzak, baina ura gurtu horretik, Oiana Maritorena genberen eskutik, astebururako arte eszenikoen agendari ere bizta izagotu behar dugu. Baiz ez diogu orain arte eman. Lehenengo hortekoa. Da, baina bixi-bixingo deu, bai? Eta beti esaten dugun bezala ez ditugu Euskal Herriko txoko guztietako emanaldi guztiak aipatzen, bai? Pixka bat, gehientxu batzuk asko behintzat. Asko bai, baina denak ez. Lehenengo gonbidatua Edurne Azkarate izan genuen, eta gaur bertan ostirala zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan antzeslanarekin getxon arituko dira berriz ere musikabarren atxaleko 7:30. Bizarrak 2.0, Galdakaoko Torrezabal gunean 8etan egongo dira bertan 4 aktore edo humorista emakume, Getari Etxegarai, Aitziber Garmendia, Negabarain eta Itziar Atientza. Beste lan bat Loraldian sortu zena eta Arrigorriagako Lombo aretoan 8etan eskiniko dena, Miradi Eulalaia abaitua Andre begietan. Berriz ere emanaldiak eskaintzen hasi dira eta ziur aski badatozen hilabeteetan ere honen berri izango dugu. Tutun Platz, Jon Plazaola Oiartzunen izango da, bertako landetxe kultura aretoan, aurten ireki duten areto berri honetan, 8etan. Eta igandean berriz, Eskoriatzan, Zaldibar antzokian atxaldeko 7etan. Ataunen izango dira, Antzeztaun jaialdiaren baitan, kanpora sartzenekin, Intza eta Xabin, arratsaleko ez gaueko 10etan herri antzokian. Eta estreinaldi bat, Arriagan eta gainera euskeraz estreinatuko dute festen. Maria Goirizelaiak zuzendu du, Kepa Arrastik egin du euskarazko bertsioa, eta 10 aktore kopuru handia, hauetakoren batekin hilabete hauetan zehar elkarrizketa egiteko aukera izango dugu, eta Kepak esan duen bezala oso politia izan da ustez, euskaraz oholtzara igotzea
gaztelaniaren aurretik. Horri buruz ere noizbait hitz egin izan dugu zein hizkuntzatan lantzen den obra, horrek eragina izaten duela. Eta gaurko bi proposamen festen, ostira larumat eta igandean egongo da Arriagan, esan bezala. Eta dantza gaur, Aiurri eskainiko du aukeran dantzataldeak Arrigorriagako Abusu Kulturgunean 6etan, eta Analemma Donostiako Tabakaleran 7etan Let Siluet konpainiak Martxel Rodriguezek eta Jon Rodriguezek egin dute dantzaz konpainiarekin atalak beraien programaren baitan, eta beraz hor Analemma ikusteko aukera. Larumaterako proposamen asko ez daude, festen Arriagan esan bezala, eta gure zirkua Tafaian ikusteko azken eguna larun bata izango da. Eta dantza inguruan, Basotik Itsasora 2.0, ni buruz aurreko denboraldian aritu ginen, dokumental bat eskaintzen dute lehendabizi, 30 minutuko dokumental bat, Beñat Geregak eginikoa, eta ondoren Josu Mujikak sortutako dantza pieza. Eta Gurs eremua errefuxiatu gunea edo hartzen dute ardatz eta pixka bat errefuxiatuen inguruko gaiak lantzen dituzte. Beste dantza ikuskizun bat, kasu honetan Iruñean Unibertsitateko Museoan edo hor egiten dira programa ezberdinak, eta kasu honetan 7:30 larun batean Daniel Abreuk zuzendutako Dalet da lana ikusiko da. Daletek hebreoz atea esan nahi du, eta pixka bat aldaketa eta bidean topatzen ditugun kontuen inguruan hitz egingo dute. 6 dantzari eta 2 musikari. Eta Andoaingo Bastero Kulturgunean 6:30 Miriam Pérez Cazabonen 3 dantza ikuskizuna. Azken guzti hau, larumaterako, baina iganderako ere badatoz hainbat eta hainbat proposamen Erandioko merkatu zaharretik hasita hoien. Hori da, Obsoletus ikusteko Anodino Teatroaren Obsoletus lana, langileen borroka horren inguruko lana, eta hemen ez du inork ordaintzen, Aretxabaletan, Zaraia Aretoan 7etan, Doke antzerkitaldeak sortutako obra, Dario Foren obra oinarri hartuta. Eta dantza gehiago Iruñean igandean, Baluarten 6:30 Ukillo lana egingo dute, koreografo belgikar batek sortutako lana. Yerma, García Lorcak idatzitako obra honetan oinarritutako dantza ikuskizuna ere Nafarroan, San Adriango Kulturetxean atxaldeko 8:00 izango da. Eta Abundantz, Getxoko Musikebarrin 7:00, Osa Mujikak sortutako festa eta dantza giro hau. Beethoven Biboi, Alegria Dulantzin ikusgai izango da arratsaldeko 7:00, 7:30 eta musika klasikoa izango dute, baina breakdance eta dantza garaikidea erakutsiko dituzte. Kukai dantza taldea proiektu ezberdinetan dabil, eta beraien azkenetako bat, eta orain zer da, eta Hondarribiko Itsas Auditoriumean eskainiko dute atxaldeko 7:00, eta azkena Donostin Gazteszenan atxaldeko 7:00 Runa. Lali Aiguade Katalanaren konpainiak sortutako lana da, eta koreografia honenaren eta dantzari emakume dantzari honenaren Max saria jaso du aurten, beraz ziurraski, interesgarria izango da ere. Eta Oiana Maritorenak beren eskutik, Inigo Azpitarte gehiago ezagutzeko aukera izango du oraintxe. Inigo Azpitarte, Zarautz, aktore eta musikaria. Beti izan ditu gustuko Inigok antzerki eta musika, eta bide horretan, antzerki eta enpresa ikasketa burutu zituen. Madrilera joan zen antzerkia ikastera, eta antzegoela jaso zuen 23 urterekin uazen pelikulan hasteko aukera. Kasualitatez hartu omen zuten, eta bertan izan zen Beñat. Bere aktore ibilbide profesionalaren lehen pausuak hauek izan zirela esan genezake, eta ondoren hainbat telesai etorri dira. Goazen bera, Allí abajo, Eskamak kentzen, Goen kale, eta telebistako Bagoaz saioa. Zinema munduan ere lanean aritzeko aukera izan du,
bai hainbat film laburretan parte hartuz, 86 Fahrenheit, Cuando dejes de quererme, Krea, edota baita film luzeetan parte hartuz ere, Handia pelikulan esaterako. Antzerkian lehen protagonista bada teatroaren Traganarru antzezlanean izan zuen. Bodibor Bartek 1982 egindako Bidaian. Eta azkenaldian beste hainbat antzezlan esanguretsutan ikusi dugu. Marga Altolagirrek zuzendutako Panteon lanean, konfinatu aurretik estreinatu zena. Fernando Bernuesek gidatutako Sisiforen paperak, edota Mireia Gabilondoren zuzendaritzapean, Ez naiz inoiz Dublinen egon lanean. Azken honetan bere beste pasioa ere uztartzeko aukera izan du, musika. Zuzeneko musika egin du eta baita abestiren sortu ere. Urtea, antzezlan honen estreinaldiarekin hasi zuen, eta ikasturte berri hau berriz, Indigo musika taldearekin sortutako single eta bideokliparen estreinaldiarekin. Urte oparoa izaten ari dela esan genezake, eta hementxe dugu horri buruz eta beste hainbat konturi buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Iñigo Azpitarte. Eixo, eunon. Eunon. Bueno, Iñigo, lehenengo galdera nik egiten dut, kafe hutsa izena du sekzionek, bigarren kafea saionek, eta gu galdetzen dizuegu arte eszenikoen protagonista zareten hoi, ea kafea gustoko duzuen ala ez? Bai, urtiak egon naiz kafeik hartu gabe, igual. Bai, 15 urte edo. Aiba. Eta aurten itzuli naiz kafe hartzea, Mira, aurten. baino ez azukre, ez ezer gabe, eta kriston gustu egin eratzen. Eta nolako izan da lehen katiluka da hori, 15 urteren ondoren? Jo, aurrenekoa berezia, usaiak eta beti deitu itasko harreta, tartian behin deskafeinatun bat hartu izan dut, baino egitasko kafia eta geho, sentsazio hori, eskertzea. Agian goiuri iritsiko zaigo guri ere lehen katiluka da hori, edo zer? Ez mesedez. Ero jendeak adikzioa dauka, eta ez dut nik beste adikzio berririk behar zeia badauzkar nahikoa. Dexente ez da. Bueno, probatu duzu sekula hori beste elkarrezketa bada, ez da? Kafea, ez, oain dela gutxi, hilabete edo, arri iraetak, oso jator, ekarri zidan kafesne bat. Berak pentsatuz sekulako oparia izango zela, eta orduan ekarri ziten hango kafetegi batetik hartutako kafesne bat, eta ekarri ziten, eske pentsatu dut hemen egongo zinela, eta kafea karri dizut. Eta hain jator eskaini zidan, eta hain keinu politia iruditu zitzaidan, esan nuela, probatu egin beharko dut. Besarka atarrira eta Bueno, nik aipatu dut Iñigo, Madrilera joan zinen antzerkia ikastera. Aurretik ere hemen uste dut gustuko zenuela, eta baina nola erabaki zenuen Madrilera? Orain ikastera joango naiz, antzerkia ikastera. Jo, hori aurrena, eskolan, ez dakit, 10 urtekin edo 8 urtekin hasi nintzen horre, bertako antzerki ikastarok ematen. Eta hortik, Zarauzko konpainia amater batek, deitu nindun obra bateako, eta, Ikearri guztua, duten nintzen holtza gainean, eta esan, hau da, igual gustatzen zaizuna, eta horrekin erabakin nun Madrila jutia. Eta antzinela jaso omentzuen nuen guazenen parte hartzen? Ez? Banik elkarrezketa baten irakurri edo irutu zait? Ez, Madril da gero, estatu batura junitzen, eta estatu batutatik itzuli nintzanean jaso nun guazen melodia. Eta, ze izan zan dei hori aldatu intzun zure bizitza? Deiak, bere hortan, komplikatua pixkatze esan ziaten dantza bat prestatu behar nola, eta ez da gizte, eta ez daten, ostra, dantzana ez da nola ikuste deten, baina deia eta gerokoak, pixkat momentu hartan behintzat aldatu zuen, bai. Hainbat film laburra aipatu ditut nik, Handia ere aipatu dut. Bai. Handiako esperientzia zer izan da? Hombre, oso polita egitea zitean, polita, aktore bezala ere ikastar ez da izun esperientzi bat, olako ekipuakin lan egitea,
oso gustu egina zen. Arte eszenikoen tartea izaten dago, eta horrexegatik galderatxo batzuk inguru hortakoa dira, baina batez ere arte eszenikoei buruz hitz egingo dugu. Nik esan dut, egintzen nuela Traganarru lana, hor zinen zu protagonista bodyboarder bat. Bodyboarder bat. Kortxerua. Errexo kortxerua, bai egia esan. Nolakoa izan zen? Erika Olaizola ere bat zegoen. Erika zeon, Jon Ander Alonso ere bat zeon. Beste bat emate bat zeon, baina... Bai, bideoa hor ere badaukagun nahi zen. Iker zeon, Iker oaina bizena zen aiz gogoratzen. Esperientzi polita izan zen, lan askokua urkimur zuzen duzun. Eta, ondo pasa genuen, komedia bat zan, lehen esplikazioan esan desuna, bidaia zan, 1880 egun urteko salto bat itezun. Eta ondo pasa genuen, disfrutatu genuen. Nola prestatu zenuen pertsonaia hori? Ez dak... Zarauztarra nahi zenez, perfil horiek nahiko gaina, kortxero hau, Windguru esela deitze zion bere buruai, nik maite nun, pertsonaia hau, zan guztiak intzen ekibokatuta, baina guztiak initezun aurrea, eta, ez dakit, uste badaudela zenbait perfil zarautzen inspirazio bezala bario izan dienak. Bagara denak pixkatala ere guztiarekin erratuta egon eta guztiarekin aurrera egiten dugunak, ez? Bai, hori dudik ez du, bai, honek ordia, erratuta, oso erratuta. Oso erratuta, ez? Min lagumatek esan zian esaldi bat, medikuntza ikasten ari zen, residente batei, adjunto batek, mediku heldu batek esan ziola, ez dut inor, hainbeste indarrarekin erratuta egoten ikusi. Bai, Eta esaldia oso bapiritu zitzaidan. Bai, oso polita, bai. Esan duzu inspiratzeko agian zarauzko pertsona batzuk edo hartu zenituela. Izaten duzu inspiratzeko norbait edo begirada, kanpo begirada bat eta hortik hartzen joan? Nik uste, bai, beti jutezea ez, gustatzen zaizkizun gauza batzuk, ezaugarrian araberako horiek, nahi behintzat asko gustatzen zait hortik lanitia, ez dakit, gorpuzkera batetik edo, eta, detektatzen ez dakit, tristura hori edo zea hori, bai, normalian beti etortze zaizun norbait, eta, nahi gustatzen zait, bai, norbait hori pixkat, pixkat segitzia, kaletik da belenia, nola ibiltzea, igual pentsatuko jarraikain naizela, baina ez informazioa jasotzen bakarrik. Noizbait atzerik ikusten bat zaitugu olako zerbait izango. Bai, hori da. Kontu zure, nahi da. Aipatu dut beste obra bat guztiz bestelakoa, ez da? Fernando Bernueseki zuzendutako Sisiforen paperak, horre registroa beste bat, beste mota bateko antzezlana ziur aski, nolako prozesua izan zen, nolako gai bat ere, ez da, azkenean? Argaitzkan oren testua. Nire pertsonaia batetik, hasieran batez kiroletako reportaria izan da, pixkat haut zegoen guzti ondatik ez, baina gero egila da, iten nahi ginala bizizian eta reproduzitzezian momentu gogor horiek, meila iteuela, danontzako zala potentia, antzazmura itia. Ikusle bezala oso mugituta atera zintezken, ez, aretotik, eta pentsatzu barruan ere, wow. Bai, barruan ere, egila da, ensaioan, ez behin da berri zitian poderi joz, pixkatu ditutzen jute zehala, baina hasieran behintzat gogorra izan zen, bai. Madrilen ere izan zineten, hori bizitakoak ere ikusle egon ziren, ez azkenean hor guztiak erakitzen du. Hori oso unkigarria izan zen, behin baino gehiotan etorri zian Martxelota ikustea, eta gero gurekin pixkat elkarbanatzea, eta errealidade gogorrak, bai. Galderatxo bat utzi digute kanpotik. Normalean, aste batetik bestera, lotzen zaituztegu gonbidatua galdera baten bitartez, baina nik esaten duten, hor izango den gonbidatua. Ta iaz izan genuen, gaina uste dut, elkar, ez dakit, Lander Briones? Akaso pertsonan ez duzu elkar ezagutzen, baina berak bazuen zure berri. Eta galderatxo bat utzi du, nik uste dut, ez dela bat ere galdera, rexo. Zuretzat, zer da rakasta? Hola, xe, motx, baina hortxe. Hau dugu, hau meloi puixka. Esan zian, ez da,
Bai? Ostra, ez dakit inoiz nire burua galdetu jaten. Baina adibidez, oain, musikan prozesuan sartuta nahola, ez? Arrakasta hundilena iruditzen zait, norbeak bere burua guztua aurkitzen un espazio hori. Osea, nerekiko arrakasta, izango litzake. Musika da espazio hori zure kasuan? Edo antzerkia eta holtza? Bueno, holtza. Holtza, izatez. Bai. Badu zerbait, ez da? Bai, badu zerbait magikoa, bai. Bai. Aipatu dugu hasieran, aurten, estrenatu zenutela, enaiz inoiz Dublinen egon, horri buruz ere hitz barko dugu, familia berexia, hau? Zu semia, Mireia Gabilondok zuzendutako lan hau, eta ez dakit oker naon edo zuzen, deitu omentzizun eta esantzun, zuzaren pertsonaia daukat. Hola izan zan? Edo ez hola, Alderantziz, izan zan, pertsonaia hau zuretzat da, osea, zuk egin dezakezu. Osea, espero dena izela egin, eta esan, antzekotasun batzuk euki ditzakegu, baina, mendik hore guztia Martinei, ite pertsonaiai, baina, esan zula, bai, nik egin behar nula pertsonai hori, bai. Eta nola gorpuztu duzu Martin hau? Oso pertsonaia polita da. Bai, oso polita. Ez que nahi lehen esan ditzen bezala aurreko pertsonaia egin. Loser estilo hau, oso erratuta daun pertsona hori, baina sinisten zeitzeula itxu-itxuan, ez da git asko erakartzeit, asko erakartzeit. Bai. Nik egia esan antzekotasunak ikusten dituen bien artean pixkat edo estiloan. Uste nun nerekin ezabertzen nuna. Hor ja. Bueno, bauki nik pixkat ez dautzen, Iñigo Azpitarte, dute asko ezkin elkarre goten, baina badauka winner eta loser, hola dualidade hortan, hola xarma, ez? Bai, badaka. Ez dakit zein dan Iñigo Azpitarte hori, baina... Garri musika. Bai, garri zehoz, Garri zehoz, ez da. Baina Ahí está. Estamos muy contentos aquí, muy tranquilos. Y los mafiosos chinos nos han perdonado la deuda. Gazteleraz topau deu, trailerra, eta okerrespanao, asteburuntak gazteleraz duzu horregatik nik ez dut agendan esan. Bai, harritu da, gehatu nintzen nire, baina bai, altxasun dakau eta gazteleraz dakau bai. Begira. Bueno, eta bira, zer moduz? Hemendik aurrerako hilabete hauetan, badituzue manadiak? Bai, hilabete honetan, bai, nik uste da astero dazkaula bat edo bi, urrengo asten kanpoa guaz, Andaluzia aldea, eta bai, badaude, bueno, data... Ez no se les espero zenuten hemen Iñigo Aranburu ere izan genuen, Marcos Goikolea idazlea ere izan zen egun batez, eta Iñigok esan zigun Aranburuk aipatu zigun, etzenutela espero eduki duen bezainbesteko, babarre algara eta sortzea, edo giro hori. Ez, egila da, hori, a ber, guk gure arten indeu nenean, parre asko indeu, asko eta asko, baina, egila dake oiten zuazen nenean, baita ere, txistiak bere grazitia galtzeuela, edo nolaz, parre asko indeu bukaerar arte, baina guk ez genekin zerk funtzionatuko zuen, gu eruak eunden, grazitia egite zegoen gauzataz, egila dake baita, publikoak, ikusleguak esan dula, zuei, honek grazia asko itezi zuen, baina guri honek igualez, eta urrengo momentuak itele grazia behar. Baina egila da, ez genula espero, hainbesteko barre algarak bai. Mireia izan da zuzendaritzapean, uste dut bere marka ere badagoela, ez da bere humore hori. Zuk klauna erabili duzu sortzeko, Martin sortzeko? Klaunak ere badaka ez, idea hori ekibokatuta egotetik, pixkat, ez da gitze esan, pixkat bai. Zer da hau, Iñigo? Nik usten ari gara Iñigo Azpitarteren azken lanaren, Indigoren bideoklipa, eta ez dakit klaunetik, baina badu, ez? Zerbait
nortasuna iskutatzetik, alterrego bat bilatzetik edo ez bideoak. Bai. Kontua da, bueno, lan haue Ainize Sarasolakin indet, beak zuzendu du. Eta bueno, kontua zen, pertsona triste hau, une batzutan igual, ni izan nahizena, momentu hontanen itzela identifikatuta sentitzen, eta arpegila pintatuta, beste bat zen. Eta orduan niretzako ere, errexago zen pertsona triste hori guztia. Musika zaritugu gara, Inigo Azpitarterekin, 2 aste barru gurean izango baitugu, Okerrezpani Zurriaren 18an izango da gurean, elkarrezketa akustikoan, bere gitarristarekin, Martinekin ere hementsi izango dugu. Beraz, oian, azken galdera arte estenikotik egin nahi baduzu, musikaren gai hori utziko dugu ergordeta. Bai, hori utziko duet zuentzat eta dituentzat, gartxotentzat ere. Ez dakit aurrera begira, orain dituzun proiektu guztiek, musika ere uztartzen duzu, honekin guztiarekin. Baduzu arte estenikoei begira beste proiekturik bidean? Bueno, bai, baina, haindikan aurreneko, nola, semilla. Azitxua jarrita, hori da. Bueno, orduan agian aurrerago izango dugu aukera zurekin hitz egiteko edo horren berri nola bait emateko. Guardiko 12ak bueltan ditugu eta Inigo Azpitarte agurtzen hasi behar dugu. Agurra baino esan da bezala gero arte bat izango da, zela izango dugu berriz ere gurean bueltan, dualidadeak horrela gauza ditu. Kafeak binak hartzen ditugula. Gaur bi eta urrengoan beste bi. Beraz, mila esker Inigo gaur gurero horbiltzeagatik eta laizter arte. Mila esker. Oian Amaritorenak enbe datorren ostiralera arte. Datorren astera arte. Goiure Zeizarandi, astelenera arte. Astelenera arte. Bihar ez. Eta zuri entzule, asteburuna pasatzeko desira, hidratatu ondo, bero asko dator, gozatu asteburua, akaso udatiar giroan izango dugun azkenekoa izango baita, eta ondo baderituzu, astelenean itzordua, goizeko 10:05 egingo dugu, hementxe Naiz Irratian, bigarren kafean, bai Goiuri? Bai. Seguro? Ez dut entzun. Ez dut kasorik egin. Bagoaz, ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko.